Arratsaldeon eta ongi etorria hor zaudeten guztioi. Asteragoaz EH Bilduk antolatu duen zaintzari buruzko bigarren bloke honetara. Bigarren bloke hau zaintza instituzional komunitarioari buruz izango da eta hain justu panel hau zaintza politikak ezagutuz deitzen edo deitu duguna. Goizean zehar aukera izan dugu zaintzari buruzko definizio, ideiak eta baita ere proposamenen inguruko solasaldiak entzuteko. Eta ez dakit, agian ausartuko nintzake esatera bizitzari buruz hitz egiten dugunean, zaintzari buruz hitz egiten ari garenean, hitz egiten ari garela bizitza sostengarri buruz. Eta zer da bizitza sostengarri bat? Esango nuke guztientzako bizitza bizigarri erabiltzen duten ekintza eta jarduera edota prozesu oro direla. Eta prozesu horiek inguratzen gaituzten abereak, animaliak eta inguru giroarekin bat etortzea dela. Esan dezakegu gaur egun bizigarela krisi hirukoitza esango genuke, hain zuzen ere anitza delako eta biltzeagatik. Krisi hirukoitza horrek ditu hiru definizio zuzenak. Krisi biosoziala, krisi ekonomikoa eta krisi ekologikoa. Biosozialaren barruan sartuko genuke krisi zaintza, batik bat izurrite honekin ezagutu duguna eta agerian geratu dena. Baina izurritearekin ere dimentsio bat areagotu da eta mahaigaineratu da eta hori izan da publiko. Hain zuzen ere bizi dugun egoerek eskatzen dituzten edo eskatzen dituen politika publikoak. Beraz, ze politika eta mekanismoak eramaten gaituzte bizitza sostengarri bateruntz. Ez dugu iraultza batetaz hitz egingo, baina bai hitz egingo dugu ibilbide batetaz. Eta ibilbide horretan segurazki hiru elemento eragin berezia dute eta hiru elementu horiek eragina berezia dute batik bat emakumeengan. Eta horiek dira merkatua, estatua eta familiak. Eta beraz, ikuspegi eraldatzaile batetik begiratu nahi diegu politika publikoei eta jomugan jarri dugu ongizatearen estatua. Hori izan baidaiteke bizitza sostengarri hori lortzeko ibilbide transitorio bat egingo duena. Ongizatearen sistemetan eskubideak era unibertsalean aplikatzen edo oinarritzen direlako, merkatuarekiko erlazioa ez da ezinbestekoa, bizitza duina izateko. Estatuaren edo erakunde publikoaren barneratze sozial bat ematen da zergatik. Ba, ongizatearen estatuak saiatzen delako kapitalak kanpoan utzi duena barneratzen. Ez guztiz agian, baino bai barne biltzen. Eta beraz, esan dezakegu, lan indarra saldu ezin duenak bizi kalitate duina izan dezakela eta bizitzaren merkantilizazio maila murriztu dezakela. Eta estatuaren desmerkatilizazio mailak ezberdinak dira, segun eta estatu horiek nolakoak diren eta ze politikak martxan jartzen dituen. Esan behar dut, estatu mota hauek, emakumeek musutruk egiten zituzten edo egiten ditugun zenbait lanen ardura bere gain hartu dutela. Emakumeen bizitzan eragina izaten. Batik bat ezagutu ditugu estatu mota hauek Europako iparraldean, baino badira beste ejemploak ere, gero ditugun inbitatuekin ikusteko parada izango dugun. Baino esan dezakeguna, estatu mota hauek direla bakarrak, gaur-gaurkoz, emakumen desfamiliarizazioa sustatzeko neurriak aplikatzen. Nola egiten da hori? Ba, egiten da teknika disiplinarioen bidez edo instituzio normalizatzaileen barruan. Haurtzaindegiak, familia plangintzak, hezkuntza, osasungintza publiko eta herritar guztientzako gizarte zerbitzuak. Gogora dezagun adibidez eredu neoliberaletan, hori ez dela horrela gertatzen, merkatua lehenesten dela erabat eta estatuak ez du
babes handirik ematen herritar guztien ongizatea materiala bermatzeko. Zer esanik ez kontserbadoroetan edo mediterraneoetan nun elizak eragin berezia daukan. Horretaz, argi dago egitura publikoek asko eragiten dutela emakumengan. Maila honetan eta Giterekin edo Laura eta Karinarekin ikusiko dugun bezala, biziki eragiten digute emakumei eta batipat gure zubirautza materiala edo gure ongizate eta zergatik ez buru jabetzan. Beraz ez dira bakorrak izango estatuak egin ditzaken lanak, baino importanteak direla begibistan dago. Eta horretara goaz gaur hitz egitera, zaintza politiko publiko hitz egitera ditugun hiru inbitatu erraldoiekin. Hiru inbitatu hauek dira Laura Gómez, zientzia politiko eta administrazioan lizentziaturik, bere bizi eta ibilbide konpromesu feministarekin loturik izan da. Gipuzkoan ondo ezagutzen dugu, EH Bilduko gobernuan berdintasun zuzendari orokorra izan delako. Europako parlamentoan aholkulari gisa egonda eta gaur egun Espainiako berdintasun ministeritzako emakumen institutuan. Laurak baditu argitaralpen edo liburu kate handi bat, eta agian ezagunena da zaintzak eta berdintasun politika zertaz hitz egiten dugu. Bueno, horretaz berarekin hitz egingo dugu. Beste inbitatua da Karina Batiani. Karina soziologoa da, soziologian doktorea, Klaxoko idazkari exekutiboa, Uruguaiko Errepublikako Unibertsitateko Gizarte Zientzia Fakultateko Soziologia Saileko irakaslea, eta batipat hainbat erakunderen aholkularia. CEPAL, ONU Emakumeak, LANE, gizarte ongizateari, generoari, politika publikoi, ordaindu gabeko lanari eta zaintzari buruz argitalpen askoren egilea da. Zaintzari buruz hitz egiten dugulako ere, importantea delako lana eta enpleguaren arteko ezberdintasuna egitea. Eta azkena dugu Gite Pedersen, filosofoa eta Aliantza Gorriberdeko militantea eta beraren emakumeen batzordeko kidea. Eta berarekin sarrera txiki bat egingo dugu arestian aipatzen genuen ongizate estatu horren baitan eta ezagutzeko aukera izango dugu zeintzuk izan diren estatu mota hori batipat Dinamarkan aplikatu dituen politika publikoak. Beraz, besterik gabe, hitza pasatuko diegu. Puedes empezar. Retardo. Estoy escuchando a mí misma. Bere burua entzuten du, oihartzuna dagoela dirudi. Igual ahora mejor. ¿Sí? Puedes empezar ya, Laura, cuando quieras. Ahí así, Laura, así. No. Es que le he estado hablando, pero no me escucha. ¿Hemos perdido? ¿Me estáis escuchando? Sí, te escuchamos, pero no te vemos ahora. Entzuten diazu, bai, baina orain ez zaitugu ikusten. Laura, ¿me escuchas? Ponte los cascos si puedes. Laura, jarri kaskoak alba duzu, mesedez, jarri entzungailuak. Y si no, igual damos paso a otro de las... ¿No? Vale. Bai, bestela beste isla diren batekin ez gaitezke. Hitz egin, Laura? Laura? Hola? Sí, Laura, ¿me escuchas? El problema es que me escucho a mí misma. Pero dicen que no importa que empieces a hablar y que luego se solucionará el problema. Laura, ¿puedes empezar a hablar? Laura, ¿me oyes, Laura?
Laura? Creo que tenemos un problema. Vamos a pasar con otra invitada. Gite. Lehenik eta behin, kaixo guztioi eta eskerrik asko gonbidapenagatik. Nik lehenik eta behin hitz egingo dizuet Danimarkako ongizate estatuari buruz. Eta hasteko orokortasun batzuei buruz hitz egingo dut. Eta azken batean esango nuke ongizate estatu bat badela, estatuaren modu bat, zeinetan gizartearen ondasunen banaketa ez dagoen soilik merkatuaren esku. All citizens of a welfare state have certain fundamental social rights. Ongizate estatu bateko herritar guztiek estatua bermatutako oinarrizko eskubide batzuk dituzte. Esan daiteke ongizatearen estatua berma arduratzen dela bermatzeaz merkatuak ematen ez duen hori. Beraz, ongizate estatu baten borroka politikoa askotan horri buruzkoa izango da, zein izan behar den paperaren zeregina eta zein merkatuarena. Noiz dira gogo betetzaileak merkatuak ematen dituen baldintzak eta zer punturaino birbanatu behar ditu estatuak gizartearen balioak. Ongizate estatu modernoen sorrera uler daiteke ekonomia liberalaren eta berdintasunan ila sozialistaren arteko konpromiso bat bezala. Danimarkan ongizate estatuak askoz garatuago daude beste herrialdeekin aldera batuta. Gizarte segurantza oso zabala daukagu eta desberdintasun gradu txikiagoa daude diru sarreren banaketari dagokionez. Ongizate esatuen, zereginen zatirik handiena, zergen bitartez ordaintzen da. Eta Danimarkaren ongizate sistemaren kasuan, birbanaketa handia dago, baita ere presio fiskal handia. Ongizate estatua sistema politiko bat da, zeinetan merkatu kapitalistako ekonomiaren esparruan merkatua arautu egiten den eta aberastasuna birbanatu egiten den beste herrialdekin alderatuta modu askoz ere handiagoan. Gizarte honetan, estatuak edo sektore publikoak eskuartze handiagoa du alderatuta merkatuko indarrekin eta hiru sektore nagusi ditugu. Nagusia dira haurren zaintza, laguntza sanitarioa edo osasun zaintza eta adinekoen zaintza. Hitz egin dezagun orain, haurren zaintzaz Danimarkan baditugu urtebeteko ordaindutako amatasun bajak. Eta horra arazo batzuk sortzen dira. Gizonek sei aste baino ez dituzte, eta borrokatzen ari garailako, berdintasun bat lortzeko zergatik, emakumeek bajak hartzen dituztenean diru asko galtzen dutelako, eta langabezia laguntza jasotzen dutenez, askotan haien soldata baina diru askoz gutxiago jasotzen dute. Gainera, gertatzen da kaso askotan ez dituztela emakume gazteak enplegatzen, aurdun bera daitezkeelako, eta amatasun baja ardezaketelako. Emakume eta gizonen baja berdinak izango balira, orduan diskriminazioa txikiagoa izango litzateke. Eta pentsioetan ere horrek noski baditu ere bereginak, baina gero itzegin dezakegu horri buruz. Haurtzaindegia ditugu, bat eta sei urte bitarteko aurrentzat, eta badago ere eskola dinean daudenentzako haurtzaindegi moduko bat. Baina nahiko garestia denez, gerta daiteke, edo oso nahiko garestia denez, renta baxuenek, diru sarreren arabera prestazio batzuk jasan ditzakete.
eskolak doakoak dira, eta prestazioa dago semealaba bakoitzeko irubilean behin kobratzen dena. Eta hau garrantzitsua da, ongizate estatu unibertsalaren prinsipioa zitze egiten ari baikara, gu aitzindaria gara Danimarkan, eta eredu unibertsal honen azpian dagoen ideia da, denek zerre jasotzen badute, estatuaren gandik, denek zergak ordainduko dituzela, bezala pentsa daiteke, diru gehien duenak ez duela ordainduko. Hori da, honen oinarrian dagoen ideia. Batez ere emakumeak dira, ordaindegietan eta ikastetxeetan lan egiten dutenak. Hezkuntza mota guztiak, ordaindegietatik hasi eta unibertsitatera arte, doakoak dira, eta adibidez, bigarren hezkuntza egiten ari bazara, edo unibertsitatera baldin bazoaz, hezkuntzarako laguntza jasoko duzu, ez da, oso laguntza handia eta zaila da horrekin bizimodua egitea, baina lagundu egiten du, hezkuntza ordainduko dizuten gurasorik ez baduzu. Osasun laguntzari dagokionez, edo osasunaren zaintzari dagokionez, ospitaleak, tokiko medikuak, rehabilitazioak eta abar, doan dira. Baditugu ere, sektore eta mediku pribatuak baina gutxiena dira, eta sektore honetan ere, batez ere emakumeak ditugu langile. Eta egia da dena den politikari batzuek privatizazioa bultzatzen dutela, baina ez da jarrera nagusia. Beraz, oroar, esan dezakegu, osasun laguntza doakoa dela, eta dentistaren gana baldin bagoaz, adibidez, bai ordaindu behar dugula, eta garestia da, eta gauza bitxia dela esan genezake. Eta borrokatzen ari gara, hori ere, osasun sistema nazionalak ordain dezan, dena den ez da borroka erraza. Esan bezala, sektore honetan batez ere emakumeek dihardute lanean, gizarte langileak, osasun langileak, erizainak, baina baita ere, esan beharra dago, gero eta emakumezko mediku gehiago ditugula. Goazen orain adinekoen zaintza hitz egitera. Adinekoen egoitza ugari ditugu, baditugu ere gizarte eta osasun langile ugari, etxeetan ari direnak zaintzen. Adinekoak. Beraien etxeetan, adinekoen etxeetan alegia. Emakume asko daude, ere adibidez garbiketan lanetan laguntzen, edo sukaldean laguntzen, erosketak egiten adineko horientzat. Eta horri buruz ere geroago hitz egingo dut. Esango nuke, oroar zaila dela, egoitza batera iristean noski oso gaixo gonbartzarelako adinekoen egoitza batean sartzeko. Dena den, guztiok dugu gutxieneko pentsio bat, 1500 eurokoa, hilean, eta hori izan zen ongizate estatuaren lehenengo ekimen sozialetakoa. Baina 1989an erabaki zen lan merkatuaren negoziazio orokorretan lan merkatuaren pentsioak txertatzea. Hau da, langileak eta enplegatzaileak hilero diru kopuru bat ordaintzen dute pentsiorako, baina horrek desberdintasunak areagotzen ditu. Izan ere, unibertsaltasun printzipioaren arabera den-denek lan merkatuko pentsioaren zenbatekoa alde batera utzita, pentsio bat jasotzen dute estatuaren aldetik. Zeintzak doakoak dira adinekoentzat. Eta hemen ere, esan bezala langile gehienak emakumeak dira. Eta batez ere etxeetan egiten duten lana. Hitz egin dezagun orain, sektore publikoko lanaz, hemen ere, batez ere, emakumeek lan egiten dute. Soldata beraz txikia dira, eta soldaten arteko arrakala, zerikusia du sektore publikoan lan egitearekin, eta ez pribatuan egitearekin adibidez, erizen batek sektore publikoan lan egiten badu,
edo errementari batek sektore pribatuan lan egiten badu, naiz eta erizainak ikasketa gehiago eduki, errementariak gehiago irabaziko du. Hain zuzen ere batak sektore publikoan egiten duelako eta bestea pribatuan. Beraz, oraindik ere borrokatzen ari gara, berdintasuna lortzeko soldatei dagokinez. Orain, arrakala 16an dagoenez, oraindik ere borrokak zentzu handia du. Esan dezakegu ere, azken urteotan, 80ko hamarkadatik ona desmantelatzen ari direla ongizante estatu hori. Urte askotan politika neoliberalak eta estura ekonomikoa egon direlako, sektore publikoak presio handia jasan du. Eta alderdi guztiek, eskuineko alderdiek ere esaten dute ongizate estatuaren alde daudela. Baina, benetan, zergak murriztaren alde lan egiten dute eta privatizazio gehiago lortzea da beraien helburua. Eta ongizate estatuak presioa handia jasaten du oraindik ere eta hala izan da, hainbat urteetan zehar enpleguan murriztu delako eta baita ere sektore desberdinetara bidera zezakeen dirua ere murriztu egin delako. Horretaz gain, Europar Batasunaren presioa ere hor dago. Eta eskuin muturreko politikari batek, esan zuen arabera, emakumeak karga bat dira gizartarentzat, sektore publikoan lan egiten dutelako, eta sektore publikoaren erabiltzaile nagusia direlako. Beraz, gastu bat dira, ikuspegi honen arabera, emakumeak, noski, kritika ugari, jaso zituen planteamendu honek. Eta benetan alde guztietatik kritikatu zuten politikari horrek esandakoa. Naiz eta baita ere onartu behar dugun askok onartu ezarren horixe pentsatzen dutela. Eta badago beste esaldi bat, Finlandiako ezkerreko alderdiarena, zera diona ongizate estatua nesken lagunik onena da. Ongizate estatuak hainbat aukera eskaintzen dizkie emakumei. Adibidez, hemen Danimarkan emakumeak nahiko txertatuta daude lan merkatuan, beraien dirua irabazten dute, beraz ez daude inoren mende, bere burua mantentzeko gai dira eta baita ere beraien seinalabak mantentzekoa, hau da, ez daude ezkontza baten mende. Gainera, emakumeek ere prestakuntza jaso dezakete, baina berriro ere arazo bat dugu. Emakumeak, bai, lan merkatuan daudelako, baina aldi berean, beraiek direlako, etxean zaintzetaz arduratzen direnak. Beraiek egiten dute zaintza, beraiek egiten dituzte etxeko lanak. Eta hori ere arazo bat da, oraindik ere gaur egun. Eta esango nuke, gainera, emakumeek gure herrialdean etxean gizone baina hiru bider lan gehiago egiten dutela. Gizonek esaten dute etxean lan egiten dutela, baina beraientzat autoa garbitzea etxeko lanak egitea da. Eta emakumeak arduratzen dira, seme alabez, beraiek arduratzen dira sukaldean, beraiek garbitzen dute etxea. Beraz, hor dago arazoa. Emakumeen lana, etxean, ez da aintzat hartzen den lan bat. Egintzat ematen da, eta inork ez du kontuan hartzen. Baina, ugalketa lan hori, ere, edo ugalketa lan gisa, dei daitekeena, garrantzitsua da, uragabe, biztan denez, arazo bat izango genukeelako gizartean. Beraz, gu feministak eta sozialistak gara eta hau guztia hobetzeko lan egiten dugu. Hori da gure borroka. Azken urteotan argi dago presio handia jasan ditugula eta gure helburua da ongizate estatua zaintzea eta mantentzea. Eskerrik asko. Eskerrik asko, orain Laurari emango diogu hitza. Entzuten diguzu, Laura? Este diálogo, porque tenemos a todas las invitadas.
Ba, ikasu honetan solasaldia korapilatxoa izaten ari da, ez ditugulako hemen aurrez aurre gure islariak eta proba ugari egin ditugu eta dena ondo zebilen, baina orain entzuten diguzu, Laura? Laura, entzuten diet? Me oyes, Laura? Me oyes, Laura? Entzuten diazu, Laura? No te oigo, yo no le oigo, por lo menos. Eso te entzuten. Bai, jarraitu zu hola, a ver. Igual, hijo de... Es un placer estar en este fabuloso congreso y con todas las que estáis al otro lado. Así que, antes de nada, muchas gracias por la invitación, especialmente a Mónica Sojo, secretaria de Feminismo. Mónica Ri, EH Bilduko idazkaria, Emakume Sailako idazkaria, eta adiskidea, handia. Hace sorprendentemente 10 años... Duela 10 urte, harrigarria baldin bada ere... 2012-2015 doan garaian politika gizarte politika aldatuko genituen Gipuzkoan. Agenda aldatu genuen. A ver si soy capaz de explicarme. Ea, esplikatu dezakedan. Berdintasun politika bat diseinatu genuen bizitzaren sostengutik eta horrela auziak sartu genituen aberastasunaren birbanaketarekin eta denboran birbanaketarekin eta metodologia erabili genuen bideetatik. Erakundeak optatu egin bazituen merkatuaren logikak, gero berrirore herritarren mende jarri bartziren eta nola egin bartzen hori prozesu deliberatibo zabalak eginez politika publikoa zabaltzeko eta pedagogiotik jendea ardurapean jarriko zuena. Diseinatu diren berdintasun politika asko geroago bai Euskadin eta bai Estatuan sakondu egin dira praktika laborategitik Gipuzkoatik garai hortan. Eta ikuspegi horretatik uste dut balio handiagoa duela edo birbalorizatu egiten dela gaur egun bizigaren garaiaren argitan, eta esan egiten dut ondo intuitu genuen zentzen momentu politiko eta soziala azalaratzen ari zena, eta agenda politikoan irudiak eta ezarri zituenak, betiz ere ertzeetan zudenak, eta azkenean zentraltasuna izan dutenak agenda feministan, erakundeak behartuz, haiek ez ignoratzeko. Uste dut, aro jauzi hori gertatu da, greba feministak egon zirelako 2017 aurrera zaintza arloan eta emakumeak horrela erantzun zuten zaintzen krisiaren aurrean eta Helenak hasieran aipatu duen krisia orokorretan austeritate politikoak bultzatuta martxan jarri zirenak 2008ko finantza krisiari aurre egiteko. Huelgak eta ukalketaren barruan ere bai, osasun mareak, zaintzatan, egoitzetan, pentsio dunekin, etxekaleratzen plataformetan, greba feministek, izaera antikapitalista nabarmena izango dute. Eta horrela, planteatzen gara erretiro patriarkatu kapitalistan. Eta proposamen alternatibo bat egingo da, eta bizitza erdian jarriko dute. Beraz, aro jauzi horri lagundu egingo dio uste dut pandemia global batek, ze arrazoia emango digu feministoi. Pandemiak estena tokian jarri du protagonismo handiarekin ezkutatuta zeuna. Baldintza materialak bizitzari eusteko, denbora, zaintza, osasuna,
nos viene a decir la pandemia eta pandemiak azkenean esaten dugu orientatu egin behar dugula politika publiko guztia zentzaren alde. Oraingoz pandemiak blokeatu egin du ortodoxia neoliberala eta isil-isilik bueltatu da paper edo rol babeslea era. Erakundek egiten dutena eta demagun momentu honetan sartzen ari direla nuevas cuestiones que siempre han sido orilladas en eta beti alde batera utzi diren auzi batzuk, adibidez transizio bidezkoa eta zaintza ekonomia sortzea hori Europako estatukideen agenda sartu da jadanik, baina une honetan zarrak iraun nahi du eta presionatzen ari da transizio justu horren alde. Eta zaintzen ekonomia merkatuaren barruan eta gainera insistu nahi dut B plan guztiz bortxazko dituzte hor du moturreko eskuina gobernu posizioak okupatzen eta bitartean berria den horrek bere proposamenak egiten ditu. Beraz, insistitu egingo dut, uste dut balio handia duela esperientzia instituzional eta komunitariak berreskuratzea proposamenak konkretatu zituzenak eta ari horretatik tiratzen jakitea. Kontakizunaren aldetik, politikaren konkrezio horrek eraldatu egiten du. Itxaropenaren aldeko narrazioa frogatu zenzita aldaketa txikiak izan, posible dela ezinezkoa zirudiena. Garai hartan esaten nuen, orientatu egin behar dugula politika publiko guztia zaintzari begira. Baina zaintza hitz egiten dugunen eta zaintzaren politika hitz egiten dugunen zertaz ari gara. Gaur denok hitz egiten dugu zaintzaz lehen etzen oikoa. Baina erabiltzen dugu zaintzaren kontzeptua hainbat esan nahi eta interpretazioekin. Batzuetan politika fizikoa ez hitz egiten dugu politika sozialak balira bezala. Ordainpekoa, zero iruko aurren zaintza, gurasoen lebaimena, etxeko enplegua. Baita ere, zaintzei buruz hitz egiten dugu ordaindu gabeko lanekin. Hau da, egin behar deiren lan horiek bai ala bai etxeen barruan. Eta adimen energia dosi handia eskatzen dutenak aurrez aurrekotasuna eta baita ere organizazio eta plangintza handia. Zaintzei buruz hitz egiten dugunean politika sozial gisa zertaz ari gara benetan. Amaia Pérez Orozko pasaten duen bezala, ari gara ikusezinak diren lan horiek guztiez. Normalean, emakume lotuta eta egiten denak ongizate fisiko eta emozionala gutzatzeko pertsonengan. Nola bai bere ongizate fisiko eta emozionala gutzatzeko oso auskorrak bai dira eta interdependenteak. Beste batzuetan, zaintzari buruz hitz egiten dugunean, transizio ekosoziala duten politikak aipatzen ditugu. Hori ere Helenak hasieran esan du. Eta zaintzei buruz hitz egitea transizio ekosozial gisa horrek eskatzen dugu bi gauzari erreparatzea. Alde batetik, planeta baten jasangarritasuna muga biofisiko argiak dituena. Eta ere bai eskatzen du eguneroko bizitzen jasangarritasuna kontutan hartzea. Hau da, ura izatea, elikagaiak izatea, etxe bat izatea. Baita ere afektua izatea, hau da behar guztiak aseak izatea. Eta guk egin genuen berdintasun politiken diseinua bigarren azepzio honen barruan sartzen zen. Eta hau da bizitzaren sustengoaren barruan. Beraz, ari naiz berdintasun politika bat ikuspegi ekofeministatik. Zaintza hitz egitea beraz izango litzateke lurraldea zaintzea ere. Eta hori ikasi dugu feminista indigenoen aldetik. Hau da, emakume lurra gorputza eta bizitza posible egiten dutenak. Eta lurraldearen defensan hor daude
emakumeak. Beraz, hor egiten dute erresistentzia handia eta logika pribatuaren aurka egiten dute eta modu analogoan naturarekin harremanetan. Beraz, berdintasun politika bat diseinatzea transizio ekosozialaren ikuspegitik, feminismoren ikuspegitik, krisi sistemikoan dagoen transizio batean, horrek eskatzen du galdera asko egitea. Horietako bat galdetzea ze eginkizun izan behar duten erakunde publikoek arautu ahal izateko gatazka handi hori kapitalaren eta biziaren artean. Gure abiapuntua izan zen, hau, erakundeak dira leku oso garrantzitsua zeinetatik borrokatu daiteke borroka egiteko eta betiere bizitzaren alde. Ez da erraza, ze erakundeak arazo badira eta aldi berean soluzio bat egitek esan du argi. Arazo bada ze bere natura eta funtzioak aldatzen ditugu. Utzi egin zioten birbanaketa sozial bat egiteari eta gainera klase genero terrazako jite horiek ere erakutsi zituzen. Beraz, emakumearen zako babesa, bai, baina gainera erakundeak nolabait aldatu egin dituzte beren natura eta funtzioak. Baina, asmatu alizateko egun daukaunetik hasi behar du. Eta bir asmatzeko dagoenetik hasi behar da. Hau da, mugitu egin behar dira erantzukizuna banatzeko erakunde publikoen artean, merkatuaren artean, etxeen artean eta gizonetan bakomen artean. Erenak ere hasi eran esan du. Zer galdetu beharko genioke ere gure buruari, nola egiten dugu hau? Nola lurreratzen gara, nola egiten ditugu praktika instituzional osoak? Ni saiatuko naiz Gipuzkoaren esperientziatik gako batzuk ematen. Hau da, gogo eta egiten eta lurreratzen guk egin genuen ikerketa horri esker. Definitu behar da berdintasun politika itxasargi bat balitz bezala. Erakunde osoa gidatu behar duena, berdintasun politika jarri behar du posizio simboliko eta funtzional batean, edo gutxienez garrantzitsuena den horretan, eta baliabide ekonomikoak eta giza baliabideak eman behar dizkio, hau da, azken batean historikoki izan ez dena izan dadin. Hau da, beraz, aldirietako politika bat izan da azken batean, eta zentraltasun instituzionala hartu behar du bere baitan. Bigarrenez, definitu beharra dago agenda bat, erreforma agenda bat, nahin zifra izerrak esango lukeen bezala. Programa bat, agenda defensibo batekin, herrialdi erantzungo diena, eta aldi berean, baldintza sortuko dituena, beste eredu sozial bat zurkaizteko eta kapitalaren logikatik ateratzeko, eta beste norabide batean funtzionatzeko. Hau da, gure transizioa bideratu zuen agendak, alde batetik, hainbat politika estrategikoa jarri zituen martxan, palanka gisa, politika ekonomikoak, sozialak, eta baita ere lurralde antolaketa politikak, garraio politikak, hau da, aurrera egin behar zen ekonomia bat sortzeko bizitzaren jasangarritasunerako. Hau da, baliabide oinarrizkoak aurkitzeko, eta pobreziaren feminizazioaren aurka egiteko, prekarietatearen aurka egiteko, politika horiek hiri ingurune bat sortzeko eguneroko bizitzarako, eta guk egin genituen politika batzuk ilustratiboak dira, esate baterako, RGI-aren sorrera, edo errenta basiko oinarrizko baten bideragarritasuna, PEFSaren erreformarekin, edo erreforma, zerga erreforma progresiboak, pizgarriak kenduta enpresa ekimen ez jasangarriei, kontratazio politikak ere martxan jarri genituen erakundearen sarrerak handitzeko eta birbanaketa justuago bat sortzeko generoan eta klasean beti ere enpresaren jokabidea kontuan hartuz. Eta bar, beraz, agendak gainera politika hauen inguruan pibotatzeaz gainera, palanka gisa jokatzen zuten aldaketa arloan eta gainera baita ere politika espezifikoa zituen nolabait sendotzeko praktika feministak gure lurraldean. Politika horiek aurrera egiteko berme batean, hau da, emakumeen bizitzak indarkeria matxizetatik kanpo egoteko, eta aurrera egiteko zaintza eskubide minimo gisa. Eta berdintasun politika batean, lehenengo aldiz gure ingurunean zaintzaren politika sustatu zen, eta
zaintzaren baliabide en banaketa justu batekin izan zen, euskal eredu bat sortzeko eta ez zaintzei laguntzeko. Ezin ditut zerrendatu orain zenbat politika jarri genituen martxan. Baina bai, aipatuko dut bi motatako neurri landu genituela. Kontutan alduz, Gipuzkoako Foru Aldundiaren eskumenak zeintzuk ziren. Alde batetik, neurri batzuk, pizgarri erabili ziren gizonak zeintzeko mendekotasun egoeran, eta etzedila oinarritu familiaren errenuntzia jakin batean. Baita ere zerbitzu publikoetarako sarbide zuzena eta kudeaketa kolektibo bat berri bat bultzatu zaintzaren inguruan. Beste neurri sorta batek ere zerikusia zuten edo bideratuta zeuden birbalorizatzeko edo ospea emateko lan profesionalei. Alde batetik horrela hobetuz lan baldintzak eta bestetik lan postuak gehituz zaintza profesionaletan. Hau da, sortu genuen hazi bat. Hau da, zaintzaren ekonomiaren barruan. Hirugarren gako bat, ikuspegi feminista horretan, da ulertzea garrantzitsua dela zer egitea. Eta agenda garrantzitsua dela erreforma, ez erreformista honetan, baina garrantzitsuagoa da ere nola egiten den. Ez dago transizio ekosozial feministarik ezin bada transizioa demokratizatu. Horrek eskatzen du eta eskatu zigun eztabaida kolektiborako gune berriak sortzea, baita ere jendearekin batera saiatu ginen ez genituen erantzunak aurkitzen, lurreratzen, denborak negoziatzen transizio horretan jendearekin erantzunkideak izan zitezen. Santosek deitzen duena estatua mugimendu sozial berriak gisa. Hau da, transitatu jendearekin, transizio mediatikoak gainditu eta bizi, eguneroko bizitzaren aldietan transitatu. Hori oso azkar esaten da, baina oso zaila da egiten. Hau da, beste ohartxo bat, ulertzea nolakotasuna garrantzitsua dela ere, bai, horrek eskatzen ditu lidergoak, ez bakarrik karismatikoak baizik, eta lidergo horiek nolabait formulatu egin behar dituzte helburu komunak eta batu egin behar, elkartu egin behar du jende asko beringuruan. Ari naiz lidergo mota jakin batez, lidergo feministak esate baterako, zaindu egiten dutenak harremanen loturak eta aurrera egiten duenak adostasunetan eta aldi berean baldintzak sortzen dituenak desadostasunak kudeatzeko. Hau da, ez da bakarrik estrategia bat, ez da bakarrik agenda bat, baizik eta baita ere metodologia relazional bat ere. Eta, laugarrenez, azkenik, esan dezagun, gai izan nahi badugu, politika bat artikulatzeko, esan dugun bezala, transizioeko feminista oinarrian duena, borrokak hautatu behar dira, etxaiak aukeratu behar dira, metodologiak ere, baina baita ere bidaideak, noski, erakunden arteko aliantzak, mugimendu feministarekin eta beste mugimendu sozialekin batera, ez da bakarrik desira bat edo naia edo asmo etiko-politiko bat. Baizik eta oinarrizko behar bat, eta hemen ez dira aliantza puntualak sortu behar interesen arabera bakarrik, baizik eta estrategiak ehundu egin behar dea, saretu, ekintza bateratu bat transizio hori kolektiboke egin alizateko. Horretarako sendotu egin behar dira gune feministak baldintza ezinbesteko gisa, baina ez da nahikoa. Gainera, birdefinitu egin behar da bakoitzaren eginkizuna transizio prozesu honetan. Erakundek ulertu behar dute kalea leku kritikoa dela, importantea, tentsionatu egiten duena, baina gainera leku propositibo bat dela. Eta horrela ikasi daitekeela kudeatzeko beste modu bat, batera egiten den bizitza modu egokiago bat. Kale hor antolatuak ere pasatu behar du konfrontazio agenda batetik, eraikuntza bideratzen duen agenda batera. Beti ere nahi dutenak aldaketa prozesu berrien zerbitzura jarri. Artikulazio mugikor horrek erakundea mugimendua da aitortu behar ditu kaleko bozak, ahotsak eta ez bere egin bakarrik zilegi izateko.
indartu egin behar ditu baliabidekin eta elkarrizketa zintzo eta garden batekin. Negoziatu egin behar ditu abiadurak eta sakontasunak aldaketetan. Eta gainera esan behar du modu bateratuan ze denborek eskatzen dituz. Ze erantzun premiazkoak dauden eta ze denbora behar diren prozesu deliberatibo sakonetan. Merezi du gogoratzea berrasmatzen instituzional honetan. Hau ez da La Rosa bidea ordena aldaketa den aldetik, ba, gudu zelaia ere bada, gutxiengo gobernuak, aurrekontu luzapenak, errenuntzia katastrofikoak, erabilera judizial desegokiak, eraso matxista kriminalizazioa biden artetik, eta Amerika, Latinoamerikoan ere hor zuzenean akatu egiten zaituzten, beraz, transitetu alizateko. Edo nahi balin badugu erresistitu eta altxa eta aurkegin kale antolatua ezin du akarts bat izan. Indar horrek aldaketa gobernuei uzten diete indar korrelazioa bultzatzen. Ofelia Fernandezek esaten duen bezala, Todeseko Frenteko diputatu argentinarra eta Latinoamerikako diputatu gazteena, porrot ezagutuko dugu ez badugu ulertzen erakundeak aldaketaren gobernuak izan behar duela ofizialista eta opositorea aldi berean. Egon behar du erakundean eta kalea indartuz aldi berean. Bukatzeko Jorge Richemanek esatuen bezala, asumitu egin behar da, politika etiko bat baino gehiago egin behar dugu Sisiforen antzeko lanak. Eta espezie kontzientzia batetik, begirada luze batetik aurrera egin behar dugu bizitza egoki baten alde, besteekin batera eta erakunde justuen baitan. Eskerrik asko. Y ahora vamos a dar orain pasatuko diogu hitza Karinari. Karina, me oye? Karina, sí. Karina Batani. Sí. Eskerrik asko Karina. Gracias por estar con nosotras. Pero puedes empezar a hablar si, si te parece y en función de que vayas hablando va a ir desapareciendo. ¿Vai? Karina, puedes empezar si quieres hablar. ¿Te oyes mejor ahora o...? Sí. Eta dena ondo baldin badago, jarraitu. Lehenik eta behin eskerrak eman behar ditut hemen parte hartzeko gonbidapenagatik, panel honetan eta jardunaldi honetan, zalantzarik gabe gai garrantzitsu eta interesgarriak jorratzen ari zaretelako. Bai, hango testuinguraren zat eta bai gure Latinoamerikako testuinguraren zat. Eta nik antolatzailek eskatu bezala, hitz egingo dut batez ere Uruguaiko esperientziaz eta Latinoamerikako testuinguruaz ere hitz egingo dizuet azken batean hor definitu beharko bagenu, esango genuke dinamikak hainbat urte, hainbat urteko eztabaida eta lan teorikoa izan duela. Beraz, zaintzaren gaia luze jorratu dugu eta ez dago dena den herri politikei dagokienez eskarmentu handirik esperientzia bakarra izan da Latinoamerikaren kasuan Uruguaiko sistema eta baita ere beste herri batzuetan egin duten lan oso puntual eta desartikulatua. ¿Cuáles son entonces los puntos de partida para poder discutir este tema desde la experiencia latinoamericana? Eta Latinoameriketako esperientzia hitz egiteko hainbat puntu aipatu behar ditugu. Hiru elementu azpimarratu nahiko nituzke. Hiru elementu horiek eragiten baitute gaia eztabaidatzea eta gaia agenda publikoetan sartzea Latinoamerikan duela oso gutxi. Azkeneko bost urteetan esango nuke gertatu dela azken Latinoamerikako herrialdeetan. Eta lanaren bi alderdia jorratu ditugu soldatapekoa eta ordaindu gabea. Lanaren sexuaren araberako banaketaren aitortza erdigunean jarri behar izan dugu. Jendeak ulertzeko horrek desberdintasunak eragiten dituela. Eta hain zuzen ere, baldintza horiek
eraldatu egin behar dira, baldintza publikoen bitartez, beharrezkoa da estatuek modu oso apalean mentzat barneratzea, kasu gehienetan lortzen badugu mentzat, gai hau bere politika publikoen barruan. Eta Uruguaiko esperientzia hitz egin baino lehen, uste dut definitu egin behar dela, edo eman egin behar dizu dela, hemen zaintzaren kontzepturako erabili dugun definizioa. Dimentsio zabalenari eutsi diogu, eta aurreko hitzaldietan azaldu dira beste dimentsio zehatzago batzuk. Baina nik aipatuko dudana, laister, segundo batzuk barru, bada definizioaz guk erabili duguna bi helbururekin. Lehenengo helburua izan da, hain zuzen ere, politika publikoarekin lotutakoa. Egingarria izango zen definizio bat behar genuen politika publikoetatik heltzeko definizio horri. Eta baita ere, beharrezkoa zen guretzat ongi eta oso ongi gainera zehaztea egiten genuen definizioa ikuspegi teorikotik ezagutzan eta lan empirikoan aurrera egiteko aukerak emateko. Jakitun izan da eta horretaz zehaztuz, dimentsio asko kanpo geratzen direla. Hori esan da, guk ikuspegia akademikotik lantzen dugun ikuspegia, gizarte zientzien fakultatean, nik lan egiten duan horretan, talde akademikoan egin zuzen ere, honako definizioa erabiltzen genuen. Zaintza, bada, haur bati, mendekotasuna duen, pertsona bati laguntzea. Bere bizitzaren garapenerako, bere ongizaterako, bere egunerokotasunean. Hau da, badaude pertsona batzuk, laguntza behar dutenak, beraien egurenoko lanak egin ahal izateko, edo zereginak egin ahal izateko. Eta guk ikuspegi honekin lan egiten dugu, hiru dimentsio nagusi aintzat hartuz. Eta oso azkarra aipatuko ditut. Badago dimentsio material bat, lanarekin lotutakoa, eta zaintza jarduera zehatzekin lotutakoa. Badago bigarren dimentsioa ekonomikoagoa dena, eta horrek zerikusia handiagoa du zaintzek sortzen duten kostuarekin. Eta azkenik badago afektiboagoa den beste dimentsioa emozioekin, sentimenduekin, txerekin lotutakoa. Eta gainera, nazioarteko literaturan ikus daitekeen bezala, esaten genuen, gainera, familiaren baitan egin daitekeela, edo baita ere soldatapeko lan gisa eskaini daitekeela, zaintza familiatik kanpo. Eta elementu hori guztiek zehaztuko dutela nolakoa den jarduera, zaintzaren jarduera, baita ere, esaten dugu, definizioz beste ezaugarri bat dutela zaintzek, eta badira harremanak eta harremanetekin lotutako hori. Eta horrere zerikusia du ordainduak diren ala ez. Eta horretan ere gehiago sakontzen jarrainezake eta txegin handiz egingo nuke. Beste alderdi asko aipatuko nituzke, baina denbora kontua direla eta ez naiz horretan sartuko. Zer gertatzen da Latinoamerikan bi esalditan, nola azalduko nuke? Adibidez, Latinoamerikara begiratzen digunean, noski, munduko beste maleku bezala oso lurralde heterogeneoa da, noski ezin ditugu patroi homogeneoak aurkitu herrialdea zabaletan, inolako alderditan, mekanismoak oso anitza direlako, estatuen garapena ere oso anitza izan delako, baina zaintzen ikuspegiaz ari garenez, ikuspegi honetatik esan genezake bi irtenbide ematen zaizkiela. Irtenbidea nagusia edo modu nagusia bada emakumeek egiten duten lana izatea etxeetan, etxearen baitan, emakumeek soldatari jaso gabe egiten duten lan bada. Bada lan feminizatua, ez aitortua eta abar. Eta bigarren modalitatea da zaintza mota bat, zeinetan soldata bat jasotzen den,
eta emakumezko langileek egiten duten zerbitzu hori. Batez ere etxeko langileek egiten dute lan hori. Eta gero, herrialde batzuetan ikusten da, badagoela eskaintza bat etxean zaintza bideratu ezin dezaketen pertsonentzat. Eta bada, zaintza oso fokalizatua, pertsona pobreentzat, inolako baliabiderik ez dutenentzat. Bestela ez dutelako inolako konponbiderik aurkitzen zaintzak edukial izateko. Hori da labur esana gure egoera. Eta zaintzen politikei buruz hitz egiten dugunean, ba pixka batzuk aipatutakoak aipatzen ditugu guk ere. Hitz egiten dugu eskualdeko antolaketaz, pertsonen ongizate fisiko eta emozionala bermatuko dute lanaren antolaketaz, hitz egiten dugu ere pertsonaren mendekotasun maila hartatzeaz, bai eta ari gara bai aurrez, bai helduez, bai adinekoez, egoera anitza dira eta pertsonek laguntza behar izan dezaketelako haien ongizatea bermatzeko. Noski, hor eztabaidatzen dugu eskualdearen logikarekin, birbanaketarekin, birformulazorekin eta birbanaketaren logikarekin, eta hor ez dut gehiegi sakonduko. Baina, ikusita ere nazioartean zer proposatzen den, zaintzen menuan, ikusita bat denbora, eta ez nahi zortan sartuko, zerbitzua ez nahi zortan sartuko ere ez. Bere izen direlako zaintzak estatu mailakoak, komunitarioak, publikoak eta prestazioak. Horiek bere izen ditugu eta guri gustatzen zaigu kulturpolitikak ere hemen eranztea rolen birbanaketarekin lotuta. Helburutzat dutelako hain zuzen ere lan tradizionalaren bereizketa sexual hori apurtzea. Eta hor sartuko lirateke ere enplegu eta prestakuntza politikak. Horiek ere eragina dutelako sortzen diren lanbide berrietan. Eta horrela bermatu daiteke lan hori bermatuko dela eta lanaren kalitatea eta duintasuna bermatuko dela. Geratzen diren minuetuetan Uruguaiko esperientzia hitz egin nahi dut. Han lortu baitugu zaintzen sistema nazional bat abiaraztea. Une honetan tamales ezbaian jartzen ari dira, murrizketak ezartzen ari dira. Ikuspegi politika fiskalen ikuspegitik. Eta Uruguaiko esperientzia hitz egiteko gogoan izan behar dugu herri politiketan gai honek aurrera egina alizateko egon zela eragileen lantalde oso konplexu bat elkarlanean aurrera pausa hauek lortzeko. Lortzeko zaintzen sistema nazionala legeetan sartzea eta abiaraztea. Nagusiki bi mekanismo ditugu. Guk ez dugu ministerio bat, instituto bat dugu emakumeekin lotutako gaietarako, eta gero badago ere Errepublikako Unibertsitateko sektorea lanean ari dena elkarrekin, gizarte zibilarekin, batez ere mugimendu feministarekin, eta beraria sortutako sare batekin, gizarte zibilak sortutakoa, zaintzen aldeko Red Procuidados sarean. Eta parlamentuan ere badago bankada femenina deritzona eta hor badaude parlamentuko bi ganberetako ordezkari emakumeak. Eta nazio batuen sistemak eztabaida handia piztu zuen Latinoamerika osoan eta baita ere Uruguain. Eta hor sortu zen zeregin garrantzitsu bat eta zen informazioaren eta zaintzen egoeraren ezagutzarena. Eta hor argumentazioan
aldaketa bat gertatu zen. Kontuan hartuta, adibidez denboraren banaketaren inkesta, kontuan izan behar dugu orduan egin zirela lehenengo aldiz, 2007an eskala nazionalean. Eta baita ere, hainbat ikerlan egin ziren aldi berean, sare horrekin eragileen, sare horrekin lehen aipatu dituan horiekin. Hori da lehenengo elementu gakoa. Bigarrena, Uruguaiko zaintzen sistema nazionala gertatzen da une politiko barra ideologiko batean zeinetan proposatzen ari diren erreforma sozial zabalago bat. Erreforma sozial bat, beste dimentsioi ere eragingo diena. Eta hor dimentsio horietako bat da zaintzarena. Hau da, erreformatu egiten dira, osasungintza, gizarte zerbitzuak, besteak beste, eta baita ere noski babes sozialeko eta laguntza sozialeko sarea. Eta hor zerikusia izan zuen ere lehenengoz ezkerreko alderdi batek egindako bultzadak. Zaintza, beraz, bultzada honi esker, tresna nagusi, bihurtu zen erreforma sozialean eta babes sozialeko matrizean. Eta definizio gisa, onartzen da lehen aipatu dudana, sektore akademikotik egin zigutena, eta aitortzen da zaintza eskubide gisa eta funtzio sozial gisa. Zeinaren bitartez autonomia pertsonala eta pertsonen arreta eta laguntza aitortzen den. Eskubide hori aitortzen da lehenengoz eta berariaz errekonozitzen da aitortzen da ere sexuaren araberako lanaren banaketa. Eta baita ere zer ikusia duen horrek zaintzen banaketan. Azken 10 urte hauetan egindako lana handia izan da, diseinuari dagokionez, sistema biarazteari dagokionez, eta noski, hor ados jarri behar izan gara zer dira zaintzak, nora goaz, zein da gure helburua, hor lan handia eginda, gero amaieran azkenean 2015an, zaintzaren sistema integratuaren lege nazionala onetsi zen arte eta lehenengo zaintzen plan nazionala martxan jarri arte. Horrein bat helburu jasotzen dira ere plano horretan eta esango nuke nolabaiteko originaltasuna dagoela. Haurtzaroa aipatzen da, haurrak 0-3 urte bitarteko tarte hori sartzen da, ez delako hezkuntza sisteman aintzat hartzen, baita ere aitortza bat egiten zaien, mendekotasuna duten adineko pertsona, kontuan izan Uruguaien badugula biztanleria oso zahartua, feminizatua batez ere, Latinoamerikan gizarte zahartuenetarikoa dugu, eta Uruguaien kasuan ezintasuna adinekoen artean 1.8 inguruan dago, eta baita ere aitortza bat egiten zaie zaintzailei. Soldatapekoei eta soldatapekoak ez direnen gehienak emakumeak dira, zeintzan lan egiten dutenak, eta haiei ere aitortza bat egiten zaie, eta horrela sortzen dira berariazko politika batzuk. Atal oso bat eskaintzen zaio erakundetzeari, eta ez dut azalduko gehiago denbora dela eta. Eta besterik gabe aipatuko ditut, azken 5 urte hauetan garatu diren politiketako batzuk, aitatasun eta amatasun baimenak, hor daude, noski, gure egoera ez da inolaz ere gitek aipatu denaren antzekoa, baina urratsak ematen ari gara. Aurrentzako zentroa garatu dira, urte bat eta biko aurrentzat, zaintza komunitarioak ezarri dira, 0 urtetik aurrera, eta baita ere, adinekoentzat, ezinduentzat, neurriak ezarri dira, bi programa handiren bitartez, bat telelaguntzarako, birtealtasunaren bidez laguntza eskaintzeko hainbat momentutan, eta
baita ere sortu da laguntzaile pertsonalen irudia. Alde batera utziz, zenbat urte dituzten, laguntzaile horiek behar dituztenak. Aurrak izan daitezke, adinekoak izan daitezke. Laguntzaile pertsonalen irudia, beraz, hor jasotzen da, laguntzeko zaintzetan, jardunaldiaren zati batean behintzat. Beste, gaia aipagarri bat da, definitu egiten dela zaintza sistemaren printzipioa, sistema unibertsal baten moduan, baina arreta jarriz adierazle batzuetan, eta arreta jarriz maila sozioekonomikoetan, mendekotasun mailetan, horiek inklusio irizpide gisa erabiliz. Eta minutu gutxi geratzen zaizkit, bi uste dut, eta horietan aipatuko dut zeintzuk diren guk gure sistema martxan jartzeko orduan ikusi ditugun zailtasunak eta erresistentziak. Noski, gure herrialdeetan aldaketa ideologiko bat gertatu da, Uruguairen kasuan 2000-an gobernu aldaketa egon zen, eta orduan ez baian jarri ziren aurretik emandako urrats batzuk. Eta lehenik eta behin, titular moduan. Guk, dagoeneko hartarazi genuen, arrisku honetaz. Eta bazen zaintzaren inguruko ikuspegi feminista bazela mugatu soilik printzipioen adierazpen huts batera eta ahaztuta geratzitekeela mailan esertzen zirenean sektoreetako eragile guztiak, gizarte politikan jarduten zuten guztiak. Beraz, agenda feministatik sortu zen eta beste hainbat gairekin gertatu den bezala arriskua zen gero ez hitzaiola emango behar zuen garrantzia ikuspegi horri. Beste arriskua zen unibertsaltasunarena, ez zegoelako guzti zehaztuta. Eta unibertsaltasuna berez orientazio faktoretako bat da, edo printzipioetako bat, baina gero arriskuan jartzen da unibertsaltasuna bera ez bada zehaztasunera eramaten. Beraz, hor, arriskua azken batean da politika honetatik eratortzen den zaintza jarduera ez aitortzea behar bezala. Beste arriskua, errepikatzeko Latinoamerikan dugun eskarmentu luze eta zabal hori, politika paternalistetan oinarritzen dena, genero aintzat hartzen ez duten politikena, emakumeen eskubideak aintzat hartzen ez dituzten politikena, eta abar. Eta hori ikusten dugu Uruguain, baina baita ere ikusten dugu Latinoameriketako beste herrialde batzuetan. Eta honekin amaituko dut, nire denbora zorrotz betetzeko. Besterik gabe, esan nahiko nuke, bide honetan aurrera egiteko izan genuen erronka nagusietako bat, izan zela, adostutako diskurtsoaren desafioa. Diskurtso bat, adostasunez eraikitzearen desafioa. Eta gero, adostutako hori politika batera eramatea. Zeina noski intersektoriala izango zen. Eta ezingo zena noski sektore bakar batetik pentsatu. Argi zegoelako hezkuntzak, gizarte garapenak, osasungintzak, ekonomiak parte hartu behar zutela. Beraz, horixe izan zen erronka nagusia Uruguaien, baita ere Latinoamerikan, eta gian bidean oztopo batzuk izan genituen, urrats batzuk ez ziren agian onenak izan, eta horregatik gaude gauden egoeran, eta barkatu denbora gainditu badut, baina honekin amaituko dut, eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko hiruei. Orain egingo dugu laburpen txiki bat eta laburpena egiten dugun bitartean aukera izango duzue nahi dituzuen galderak igortzeko eta nahi balimo duzue zehazten alduzue zeini galdetzen diozuen edo hiruei galdetzen diozuen. Beraz, bueno, Gitek aurkeztu digu Danemarka, herrialde ongizatearen herrialden artean pionero bezala
politika publikoen hiru sektore eta zaintzarekin loturik, eta horiek dira haurtzaroa, osasungintza eta baita ere zaintza edo zaintza baino hirugarren adinari begira. Esan digu baita ere zaintzari loturiko eta hiru sektore hauei loturikoak badaudela politika sozialak eta estatutik eratortzen direnak, eta beraz osatzen dela lan merkatu bat nun emakumei aukera ematen zaiela desfamiliarizatzeko. Eta beraz merkatuaren pean ez egotuko aukera ematen zaiela. Baino garbi dago ongizatearen estatuaren ibilbidea, zerbitzu publikoak mai gainean jartzen balin baditu ere, eta gure sistemekin konparatuta oso onuragarriak baldin badira ere, ongizatearen sistema desmantelatzen ari dela, lehen aipatu dugun krisiengatik, eta beraz horrek sortarazten ari direla edo ari dela sarrera batzuk hainbat zaintza lanen privatizaziorako. Eta elemento guzti hauetan eta arlo publikoari dagokionez, emakumeak dira batipat lan egiten dutenak, zerbitzu publikoan, pribatuan gertatzen ez den bezala, eta bretxa salariala 16% dela, eta beraz bretxa salariala ere ematen dela kasu horietan. Beraz, laburpen gisa esan du gaur eguneko tendentzia badagola zergak jeisteko eta privatizazioa areagotzeko. Horrek ekarriko du presupuesto sozialen txikitzea, eta hori emakumentzako pentsa daiteken bezala oso elemento ezeskorra da. Bere iritziz ongizatearen estatua emakumeen aliaturiko berena da, hain zuzen ere emakumei aukera anitzak ematen dizkigulako. Izan dadila merkatu laboralaren barruan, eta beraz aukera ematen digu desfamiliarizatzeko. Izan daiteke zaintzan ere bai, eta beraz denbora eta bestelako kontzeptuak gero, Karinak ere aipatu dituenak azpimarratzen dira. Baino hori dana egonik ere bai, zaintza lanak etxean gaur egun ere privatizatuak espazioan daude eta emakumeen gainean dago. Eta azkenean lan erreproduktibo problema bat pausatzen ari da gaur eguneko jendartean, eta beraz ikuspegi feminista eta ezker ikuspegi batetik borrokatu behar da ongizatearen sistemaren edukinak eta eskubideak unibertsalak izateko eta galez gaitezen. Hori batetik. Laurak bere alde, deskribitu du 2011-2015 bitartean zenolako politikak egin ziren Gipuzkoako Foru Aldundian. Hiru puntu azpimarratu ditu politika berri hoien elemento nagusiak edo zutoinak bezala, horiek izan dira enfoke ezberdin bat eman zitzaiela, agenda berri bat eta metodologia. Eta aipatu du zentsu honetan bizitza erdialdean jarri zutela, eta ikusi dugun bezala pandemiarekin bizitzaren sostengarritasuna erdian jarri zela, eta hori politika publikoen bidez. Eta ertzetan zeuden hainbat gai erdira eramateko gai izan zirela, eta bueno, zaharra edo orden zaharra eta berriaren arteko borroka batean aritu zirela, eta borroka horretan pues zaharrak atxikitzen du eta berriari kostatzen zaio ateratzea, baino errelatoa eta beraz errelato eta pedagogia egiteko beharra azpimarratzen du. Eta beraz esaten du beti ateratzen den gai bat eta Garinak ere atera duena, eta da zertaz ari gara zaintzaz ari garenean, eta beraz hortaz hitz egiten ari gara asistentziari buruz, hitz egiten ari gara lan ez ordainduari buruz, hitz egiten ari gara politika soziali buruz, hitz egiten ari gara transizio ekosozialaren politiketaz. Eta beraz diseinu guzti honek egin zuen Gipuzkoak izan zezala edo izan zezan oso aurrerakoia eta politika
politika publiko feministak aurrerakoia izatea egin zuen, eta gero politika horietan oinarritu dira gaur egun ezagutzen dugun beste instituzioetatik eratortzen diren politika sozialak. Beraz, berak aipatzen zuen diseinua egiterakoan, hainbat galdera egin behartzela, bata da ze papera jokatzen duen instituzioa, eta instituzioak zenolako ardura daukan bizitza eta kapitalaren arteko borroka horretan, eta beraz, instituzioen ezaugarritzea aldatzeko aukera izan zutela, naiz eta lan hori pentsa daiteken bezala, geldo dijoan. Eta beraz, berrasmatzeko abiatu behar dela ditugun instituzio horietatik. Eta beraz, hor sortzen da betiko estatua, merkatu eta familiaren arteko uztartze edo elkarrizketa, etengabeko elkarrizketa. Beraz, Gipuzkoatik abiatuta, berdintasun politikak urratza handiak eman zituztela, zaintzari dagokionez, baino agendari garrantzia handia eman dio, eta batik bat, berak aipatu duen bezala, reforma no reformada dela agenda, ez? Eta beraz, agendak beste norabide bat hartu behar duela, ekonomiaren sostengarritasuna martxan jartzeko, eta hori egiten da subentzio publikoekin, eta hori egiten da batik bat, ez politika publiko horiek arlo batetara zedarrituz, baizik eta politika horiek faro gisa ulertuta. Horrek esan nahi du, enfoke izan behar duela integrala eta hartu behar dituela elementu ezberdinak. Eta hortarako behar da, sortu behar da, eta hirugarren elementu hori da, eztabaida espazio berriak. Eta eztabaida espazio horretan, oso importantea da instituzioak eta kalearen artean ematen den uztartzea. Suposatzen dut, koropilo hau etengabe egongo dela eta EH Bilduko Kongresoan ere aipatuko dela, ikusteko instituzioak eta kalearen arteko uztartzeak nolakoak izan behar duen. Batipat, horrek eskatzen duelako liderazgo karismatiko feministak, eta hori horrek esan nahi du, politika feministak ez direla bukatzen instituzioetan, agenda potente bat lortu behar dela, eta hortarako bidaikideak hautatu behar ditugula. Eta bidaikide horiek erran nahi du instituzioak etengabeko harremanetan egon behar duela mugimendu feministarekin, ehuntze politikak sortzeko, agenda partekatuak izateko, eta elkarrekin lot eta gauzatzen aldiren ekintzak aurrera eramateko. Beraz, hori Laurari dagokionez, eta azkena, eta Karinari dagokionez, Karinak ibilbide bat egin digu Latinoamerikatik, zaintzaren gaia nahiko berria dela bederen instituzio ikuspegi batetik, ez ordea komunitate ikuspegi batetik. Azken bost urtetan hiru elemento ageri dira batipat, bata izan da inzertzioaren errekonozimendua, besteaz benetan existitzen dela banaketa sexual bat lanari dagokionez, eta hirugarrena izan da politika horiek bertan bera usteko beharra. Eta beraz, zaintzari buruzko definiziora heldu baino lehen, aipatu ditu bi dimentsio asko dituen kontzeptua dela, baino bi helburu handia izan behar dituela instituzioetatik egiten den enfoke horretan. Bata izan da politika publikoek abordatu behar dutela, eta hirugarrena da onartu behar dela zenolako lan empiriko egiten dela, hain zuzen etengabe pentsatzeko. Beraz, zaintzaren definizio bezala proposatu du zaintza dela ekintza bat, hain zuzen ere, laguntza behar den pertsona ororentzat, ongizate eta ongizatea bermatze aldera. Eta beraz, hiru dimentsioa dituela, eta hiru dimentsio horiek direla materiala, ekonomiko kostoa daukana, eta baita ere emozionala eta afektuak. Beraz, hori esan da,
aipatu ditu bi zaintza mota ematen direla Latinoamerikan, bata da lan ez ez ordaindu bezala agertzen dela, beraz, horrekin loturik dago emakumeok maiz egiten dugun lan ez ikustezina eta feminizatua, eta bera, bigarrena da remuneratzea edo ordaintzea zaintza lan hori, baina kontutan hartuta hori dela etxeetan egiten dena, eta beraz, estatutik oso lan txikia egin dela maila horretan eta oso eskaintza txikia egiten dela. Orduan, bueno, aipatu ditu zaintzari ekin behar zaiola hiru erpin ezberdinetatik, hiru erre deitzen den erpinak, redistribuzioa edo birbanaketa, revalorizatzea zaintzak eta baita ere erreformatzea. Eta azkenean esaten du zaintzaren definizio eta erpin guzti horietatik aparte geratu direla denborak horrela beharturik, bai zaintzarekin loturiko dagoen zerbitzuen gaia, baita ere denboraren gaia, oso gutxi erreparatzen zaion gaia hain zuzen ere. Eta gero ja sartu da Uruguaiko Sistema Nacional de Cuidados deitu dena, estatu Latinoamerikan dagoen sistema nazional bakarra izan da, orain desmantelatzen ari dena, pentsa dezakezuen ez Uruguaien Frente Amplio gobernuan egon zenean martxan jarri zen sistema nazional hau, eta sistema nazional honek zeukan elementu interesgarri bat, eta da aktore sare bat osatzen zuela. Eta beraz, aktore sare horren baitan unibertsitatea, parlamentoko bankada feminista eta emakumen mugimenduak eta nazio batuetako sistema kooperazio sistema baita ere existitzen zela. Eta beraz, sistema honek izan ditu lau arlo. Bata, haurtzaroa, Danemarkan bezala, adineko pertsonei ematen zaien arreta, Danemarkan ere hori existitzen dela, ezgaitasun anitza daukan pertsonekiko, eta baita ere emakumeak langile bezala zaintzak emateko momentuan. Orduan, elemento guzti hauek martxan jarri dira, zaintza eskubide bezala aintzat ematen zen, eta azken finean, eta onartu zen lan banakate sexuala ematen dela. Beraz, urratsa handiak eman baldin baziren ere, gaur egun elemento hauetariko asko bertan bera edo desegiten ari direla, eta beraz, hainbat erronka planteatzen zuen, edo planteatzen zituen Karinak. Eta hoietariko bat da 2008-tik datorren desmantelazioa, eta gero genero perspektiba ezin dela bakarrik enuntziatu bat izan, baizik eta politika sozialetan oinarritu behar den zerbait, agenda feminista egon behar duela, eta horren invisibilaz, horren ikusezintasunari buruz arreta deitu du. Itzegin du ere, elemento guztiaiek unibertsalak izan behar direla, eta hori gaur egun kolokan dagoela, eta baita ere, ze garrantzia daukan politika sozial haundiak eta zabalak martxan jartzea, eta hori gaur egun erronka bezala planteatzen da. Beraz, oso korrika bada ere, horrela uzten dugu laburpen txiki moduan, eta orain zuen txanda da, galderak, eta ditugun hiru gomitatu edo inbitatu interesgarri hauei ekiteko, eta oso ikuspegi ezberdinak. Garbi geratu dena da, politika feministak aurrera eramateko erreformatu behar dela, eta egitura erreformak egon behar dutela, bestela oso zaila da politika feminista sakonak eta unibertsalak ematea, eta bigarrenik da, ze garrantzia daukan politika horiek egitea instituzioetik, baina baita ere kaleko aktore ezberdinekin eta konkretuki mugimendu feministarekin. Zure txanda. Eskerrik asko Elena, eskerrik asko Gite Karina eta Laurari eta bestaldean zaudeten guztioi. Galdera dexente jasotzen ari gara dagoeneko eta saiatuko gara
Bai, modu, bueno, alik eta zehatzenian egiten galdera hoiek. Giteri zuzenduak dijoaz datozen bi galdera hauek. Batetikan, ensaioak esaten du, baldago komunitatearen parte hartzea zaintzetan herrialde nordikoetan, eta bestetikan, Arantxak aipatzen du, eremu publikoarekin lotutako hainbaten lanpostutan, adibidez, etxeko laguntzea dagokionean, egiten duten lana gehienetan emakumeak dira noski, baina titulazio batekin. Gainea berriki, duela enpare bat urte, ala eskatu zen egitea titulaziopian jardun behar zutela. Udal gehienak subrogaziorako pausua ematen dute, bai, lanpostu hauek zehazterako. Eta galdetzen du ea herrialde nordikoetan subrogazioarena ere kontuan hartzen ariotedan. Beraz, Gite, zuria da txanda. Errepikatu dezakezu azkeneko galdera mesedez, ezin nuen ondo entzun. El sonido no es nada bueno. Bai, aipatzen da, eremu publikoekin lotutako hainbaten zerbitzutan, zaintzarekin lotutakoan noski, adibidez gurean etxeko laguntzari dagokionean, titulazioak eskatzen direla lanean aritzerako. Erabat feminizatua dagoen sektore horretan, bai? Eta tokiko erakundeek lanpostu hauek kubritzerako subrogaziora jotzen dutela batetik eta bestetik titulazioak eskatzen dituztela. Beraz, ea herrialde nordikoetan nola kudeatzen ari den eremu hau. So that it depends. We have some. We have what is called the social and health helpers. Badaukagu osasun langileen sektorea eta gizarte langileen zerbitzua eta beraien bi urteko prestakuntza jaso behar dute. Adinekoen zaintzarako ere titulazio bat behar da. Eta badago ere aukera lan egiteko titulazio hori gabe edo prestakuntza hori jaso gabe. Beharra dagoelako, ez dagoelako beharra dina langile. Lana oso gogorra delako eta gainera ez dagoelako ongi ordainduta. Beraz zaila da horretan lan egin nahi duten langileak aurkitzea. Gehienetan emakumeak izaten dira ere. Eta esan bezala bi urteko prestakuntza egin behar da zerbitzu horietan lan egiteko, baina ezin dugu adibidez ospitale batean lan egin ez badugu horretarako prestakuntzarik. Aldiz, ikusten dugu zaintzan hori posible dela, erizainen kasuan lau urteko prestakuntza egin behar dute. Eta badakit adibidez adibidez adinekoen zaintzan baditugu emakumeak lanean ez daudenak horretan trebatuta. Beraz ez daukagu gure herrialdean derrigortasun bat jarduera arlo hauetarako. Arazoa da politika neoliberalen ondorioz murrizketa ugari egin direla duela hainbat urte. Pertsona batek adinekoekin lan egiten zuenean, bi ordu
eskaintzen ziren honetarako. Adibidez, bi ordu horietan pertsona horri bazenion lagundu erosketak egiten, etxea garbitzen, sukaldean aritzen, baina denbora arazoak daude. Minutu gutxi dituzulako eginkizun bakoitzerako. 5 minutu lurra garbitzeko, 2 minutu platerak egiteko, denborak agintzen duelako azken batean, eta horrek ez duen emaitza honik ematen. Emakume asko ditugu esan bezala sektore horretan lanean. Eta seme alabak dituzte, eta askok lan baldintza eskaxa direla eta ez dute lan hori egin nahi, baldintzak ez direlako onak, ez haientzat, ez adinekoentzat, ez dira beharra dina onak. Eta badaki sindikatuak lan handia egiten ari direla eta borrokatzen ari direla, lan baldintzako betzeko, denbora muga horiek ezabatzeko, eta beraien nahia da azken batean baldintza hobeak eskaintzea bai langileentzat, bai adinekoentzat. Ez dakit erantzun dizudan. Bi galdera Laurarentzat, bi galdera egiten dira. Iñakik aipatzen du ondorengoa, sobre la articulación entre lo público y lo comunitario en la definición y desarrollo de políticas de cuidado o sostenibilidad de la vida, además de lo que ya nos has explicado, ¿qué elementos clave destacarías, sobre todo en lo relativo a la ejecución de esas políticas? Eta bestetikan, Laurari ere galdetzen diote, ea zaintzaren eremuari dagokionean demokratizaziorako bide horretan nolako irakurketa egiten duen erresidentzietako egoerarekin eta bertan egon diren eta egoten jarraitzen duten lan gatazkekin. Beraz, Laura, zurea da hitza. Ez dakit, ez da gaitu ikuste. Laura, dakazu mikrofonoa itzalita, izketan ari zea, baina mikrofonoa piztu zazu, mesedez. Jazta, horintxe bai. Kaixo, entzuten zait orain bai, orain bai. Barkatu, esaten ari nintzen, hau da, nola egin daitekeen transizioeko feminista bat berdintasun politiketatik, hori kontatu nahi izan du Gipuzkoako kasua, eta diseinu hau nola artikulatzen den eta gutxi esateko daukat jadanik komentatu dudan horretatik, eta esperientzia konkretu bat egin genuena legealdiaren markoaren barruan, guk bai egin genuen gauza bat. Erabili genituen 3 prozesu edo 3 kanal diseinatu ahal izateko guk artikulatu genituen politika publikoak. 3 prozesu horiek izan ziren, alde batetik diseinatu eta elaboratu egin genuen berdintasun plana Gipuzkoan, bigarren berdintasun plana emakumeen eta gizonen arteko berdintasunerako, urte terdi behar izan genuen horretarako. Gero beste alde batetik ia 2 urtez prozesu bat eratu genuen interlokuzio gune formal bat sortzeko mugimendu feministaren artean eta erakundearen artean, eta horrela indartu ahal izateko bere praktika eta proiektuak lurraldean. Baina aldi berean leku bat zen nondik jarraipena egin genezakeen eta politika publikoa bultza genezakeen. Eta gero urrengo prozesua
artikulazio horretan erabili genuena izan zen berdintasunerako foru araua legaldiaren amaieran eta urte terri bat berrezan genuen gutxi gora bera. Beraz horregatik esaten ari nintzen garrantzitsuena artikulazio honetan eta diseinu honetan, politika publiko honetan, erakunderen artean eta kale antolaturaren artean pentsatu zen pixka bat nola egin zitezkeen politika publikoak beti ere agenda mediatikotik harago eta agenda instituzionaletik harago pentsatuz balditza sortu zitezkeela, gero artikulatzen diren gauzak denboran gelditu daitezen. Espero dut erantzungo nizuela lehen galdera horri. Bestalde, zaintzen demokratizazioari dagokionez, esan dezagun, hor borroka bat dagoela guk oso ondo ezagutzen dugunak Euskadin eta bereziki Gipuzkoan zaintzaileen artean, egoitzetako zaintzaileen artean, zer egin genuen kasu horretan, ba, lehen komentatu duguna pixka bat. Gure helburuetako bat izan zen, balioan jartzea eta birbalorizatzea langileen lan profesionala bereziki mendekotasunarekin kiko harretan, ze hori foru aldundien eskumena da. Eta jendeak dakien bezala, edo guk egin genuen lana ezagutu zuen jendeak dakien bezala, lan baldintzako betu ziren langile hauetan, baina hori egin zen hitzarmenak, lan hitzarmenako betu zerakunderen artean eta baita ere mendekotasunaretarako harreta zentroen artean. Eta gutxiak dira pribatuak, gehienak dira titular tasun pribatukoak, gutxi dira publikoak, eta gainera kudeaketa pribatukoak non erakundeak hitzarmenak egiten dituzte erakunde hoiekin, barkatu enpresa hoiekin. Beraz, guk bat egin genuen lan baldintza hoien aldarrikapenekin zentro pribatuzatu horretan ze hitzarmenak zituzten aldundiarekin. Hau da, lerrokatu egin ginen, langileen eskariekin, eta parte izan ginen negoziazio prozesuan egoitzetako zentroen artean eta langileen artean, haien ordezkaritza sindikatuek zuten, eta beraz horren ondorioz patronalak ere salaketa jarri zizkiguten, eta azkenean irabazi egin genuen, eta gainera azkenean hobetu ahal izan ziren hitzarmenak eta gainera lamalditzak ere bai. Beraz, erakundeak nolabait bere posizioa alboratu dezakete edo lerrokatu dezakete eta bere politika publikoa orientatu dezakete koerantzuleak bihurtuz gutxienez zaintzen alderdi batzuetan, adibidez mendekotasunerekiko harreta horretan. Ez dakit, Laura, tartetxo bat badakagun azkeneko galdera bat zuri egin alizateko, ba, edakigulako mugitu beharrean zaudela. Laura, bi minutu badituzu, erantzun alizateko galdera berri bati? Bale, behira, galdetzen dute, desde que enfoque podemos abordar la dependencia de forma que evitemos la anulación de la agencia de los sujetos que reciben dichos cuidados? Tira, ba, nik ez ditut gakoak, baina bai iruditzen zait berriz asmatu behar dela mendekotasunaren arretarako zerbitzua bi zentzutan gutxienez. Batetik, martxan jarri behar da, eredu bat artikulatzeko prozesu bat, deserakundetua izango den eredu bat martxan jarri behar da, adinekoak parte hartu behar dute esateko nola bizi nahi duten eta guk geuk ere esateko nola bizi nahi dugu.
gure bizitzako azkeneko egun horietan eta horretarako deserakundetutako eredu komunitario bat bultzatu beharko dugu. Hori batetik, bestetik deserakundetutako eredu horretaz gain beharrezkoa izango da eredua berrasmatzea. Esan dezakegu eredu mekanizatu bihurtu dela, taylorizatu, non mendekotasuna duten pertsonek ordu zehatz batzuk dituzten, ordutegi zorrotz batzuk, bazkaltzeko, afaltzeko, lo egiteko, pilulak hartzeko, eta nire ustez behar duguna da autonomia sustatuko duen eredu bat, harremanari, maitasunari denbora eskaineko dion, zaintza eredu bat, eta pertsonak pertsona gisa, gizaki gisa tratatuko dituen eredu bat asmatu beharko dugu. Eta ez gaur egungoa bezalako sistema mekanizatu bat zeinetan pertsonak salgai gisa tratatzen diren. Horiek azpimarratuko nituzke, mendekotasunerako arreta zerbitzurako oinarrizko. Zuetako baten batzuk galderak egin dituzute Karinarentzat, baina ez usteko bat eduki berri du eta mugitu beharra izan du, bai. Aipatzen du ze idazten ari zarete eta bueno, galderak ezin izango dizkiogu zuzendu. Urrengo galdera Giteri egiten dio Mirenek eta horrela dio. Esan duzu, zure hitzartzean emakumeek gizonek baino hiru bider lana gehiago egiten dutela. Lan guztia ordaindu eta ez ordainduak, non dago alde handiena? Zein lanetan zehazki dago alde hori? Yes, what I mean in paid work in labor market. Women and men work the same time, the same hour. But in home care work, women are spending more time at home than men doing homework, care work, because it's mostly women who takes care of the children. And for instance, if a child is sick, it's often sarritan gertatzen da ama dela etxean geratzen dena eta ez aita. Parkatu, baina ez zaigu ongi iristen soinua itzulpena egin ahal izateko. Parkatu, baina ez zaigu soinua iristen itzulpen eskaini ahal izateko. Bai, ez dakit seguru kopuruak zertan dauden, baina emakumeek lan handiagoa eta gehiago egiten dute etxean. Baita ere, aldatu egiten da familiatik familiara, normalean familia gazteagoetan banatu egiten da etxeko lanetara eskaintzen den denbora, baina askotan, bikote zargoetan, zaila izaten da adibidez gizon batek harrikoa egitea. Eta ikusten dena oro har da emakumeek gehiago eskaintzen diotela etxeko lanari eta zaintza lanari. Ongi entzun diazue? Dua ere, galdetzen du zeintzuk dira erakunde politikoetan, alderdi politikoetan egon daitezken erresistentziak politika publikoak zaintzen, politika publikoak sustatzeko garaian eta jardun politikoaren erdigunean ezarriak izan daitezen. Aldezunean Gite. Aldea dago alderdi politikoen artean, ezkerreko alderdiek, adibidez aliantza edo alderdi sozialista esate baterako. Karo, gainera badugu alderdi demokrata ere bai.
eta batzuetan bai izan diteke eukidezake joera bat ezkerrerako edo eskuinerako, baina alderdi hauek sektore publikoa babestuko dute, noski, eta ongizarte estatua ere bultzatu, baina eskuineko alderdiek ere, naiz eta guztiek esaten duten beti babestuko dutela ongizate estatua, naiz eta haiek hala esan, azkenean ez da horrela. Oda, eskuineko gobernuak murriztu egingo dituzte zergak eta baita ere ongizate estatuaren onurak. Eta uste dut gauza berbera gertatuko dela beste herrialde batzuetan. Ezkerreko alderdiek sustatu egiten dute ongizate estatua, baina eskuineko alderdiek ez dut horrela egiten. Eta erantzun aldizut. Ondo jasota. Thank you. Eskerrik asko hiruei. Pena handia ematen digu gaur jardunaldi hau egin behar izatea modu honetaz, alegia onlineen bidez. Segurazki elkarrizketa aldatzen duelako eta bizka bat afektu gutxiago ematen diogulako. Kostatzen zaigu horrela hitz egitea. Baino hori da gaur egun daukagun realitatea. Beraz, zaintzari buruzko ikuspegi publiko batetik eta instituzional batetik erakutsi digu bizitzaren sostengarria egiteko politika publikoak behar ditugula ere bai. Eta politika publiko horiek normalki egiten direla eraldagarriak diren eredu sozialekin. Erran nahi da aurrerakoiak eta eraldatzaileak diren aktore ezberdinen eskutik. Horrek esan nahi du, bidea badugula egiteko, ikusi ditugu alternatiba batzuk, ikusi dugu esperientzia batzuk, esperientzia horiek ikasiko ditugu eta ondorioak aterako ditugu, baino gauza bat ere garbi ikusi dugu, eta da ezberdina dela estatu bat izatea, edo, eta beraz, estatu instituzio bat izatea, edo foru aldundi bateko gobernua izatea. Beraz, buru jabetza materiala eta erabakimen instituzionalerako buru jabetza guztiz beharrezkoa dugu, zaintza diburuzko ekintzak eta prozesuak egiteko, hain zuzen ere, beti helburu delako bizitzaren sostengarritasuna aurrera ematea. Beraz, bueno, momentuz, hausnarketa horretan uzten dugu, bakarrik ohar bat egin nahi dizuegu, eskerrik asko gurekin egon zareten guztioi, segituko dugu hausnartzen, eta gogoarazten dizuegu datorren panela, hasiko dela zeirak laurden gutxiagotan, eta zaintza komunitario aztergai izango dela. Eskerrik asko eta aurrera. Arratsaldeon, segurtasun tartea dugunez, maskara kentzeko aukera izango dugu eta elkar hobeto ulertu ahal izango dugu. Ongi etorri, urrengo panel honetara, feminismotik, bizitzak erdigunean jardunaldi feministetan gaude, eta panel honetan zaintza esperientzia komunitarioak ezagutuko ditugu. Zaintzak funtsezkoak dira bizitzarako eta kolektiboan ulertzen dira interdependentziaren ikuspegitik komunitatea zaintza sistema integral baten funtsezko rola izan behar du eremu publikoarekin batera. Beharrezkoa da beraz, publikoaren eta komunitatearen arteko artikulazio hori definitzeko giltzarriak emango dizkiguten esperientzia komunitarioak ezagutza eta balioestea. Eta horretarako ditugu zehazki gaur hiru islari gurekin, lehenik eta behin, streaming bitartez entzun ahal izango dugu gure islariari. Espero dugu etorkizunean presentzialki gurekin edukiari izatea eta izpaz, da, bera, 28 urte ditu, Rio de Janeiro, bizi da, eta MST-ren, Movimento Sin Tierra Brasilero Mugimenduko LGBT taldeko kide da. Bera txikitan, Santa Catalinako asentamendu batean sartu zen, historialaria da,
eta gaur egun masterra egiten ari da historian, eta aztertzen ari da emakume beltz LGTB sektoren eraketa ezkerreko erakundeetan. Thais Paz, MST-ko kide da, eta lurraren aldeko borroka handiar dute 1984-tik. Beraien helburuen artean dago nekazaritzaren erreforma popularra eta gizarte eredu berri baten eraikuntza, arrazismoa, patriarkatoa eta diskriminazioa alde batera uzteko. Hainbat erronka eratortzen dira haien borrokatik eta espero dugu berarengandik asko ikasi ahal izatea jardunaldegi hauetan parte hartzen ari garen guztiok eta denak ongi funtzionatu badu. Thais Paz gurekin izango dugu, berak hitz egin dezan bere proposamenaz. Kaixo, Thais, zer moduz zaude? Kaixo, arratsaldeon, ez dakit ondo entzuten zaidan. Bai, entzuten zai? Bai, gustatuko litzaideke berrestea ea ondo entzuten didazuen edo ez? Mesedez esan ea ondo entzuten zaidan. Kaixo, denoi, entzuten zait, bai, bai, oso ondo. Ba, bueno, izketan ari nintzen eta enekien entzuten zenidaten edo ez, no, lehenik eta bain eskerrak eman nahi nuke gonbidapen honengatik guk MST-tik. Egia esan, oso interesgarria eritu zitzaigun gonbidapena eta asko poztu ginen ikusteaz mugimenduan nola zegoen beste herrialde batean, eta beti gustatzen zaigu elkarrizketa izatea beste herrialde batzuekin, eta beti ere eraldaketa sozialaren alde burrokan. Gure mugimenduak errealitate nazionaletik aurrera lan egiten du, baina kontaktuak ere egitea gustatzen zaigu. Eta uste dut hau posible izango dela eraldaketa hau elkartasunean oinarrituta eta beste erakunde batzuekin harremanetan izan da. Eta hasiko naiz aurkezpenarekin, uste dut 15 minutu ditu dela, beraz labur izan beharko dut. Aurkezpen txiki bat daukat PowerPointean egindakoa, eta uste dut prest baldin badago hasi gintezkela aurkezpenarekin. Oso ondo. Labur hitz egingo dizuet, bueno, Monikak aurkeztu nau jarrunaldi feministetan eta hitz egin nahi nuke. Aipatu nahi nizkizuek ez erronkak ditugu genero zapakuntzaren kontra eta guk hemen MST dugun batzorde horri buruz aurkezpen txiki bat egin nahi nizueke, non aurkezten ditut egiten ditugun jarduera gutxi batzuk bizi ditugun esperientzietan. Eta gainera ikusi ze eztabaida dagoen eskuartean ditugun erronka horien inguruan eta sintesi politiko bat egin, baina behar bada hori utz dezakegu eztabaiderako. Eta gainerako lankideko lagunek beren hitzaldiak egin ondoren gustatuko litzaidake MST mugimenduari buruz hitz egitea, lurrik gabeko langileak. Pasa gaitezke hurrengo gardenkira. Bueno, balen gardenki hauek oso azkar azalduko ditut. Pixka bat estu ingurua eman nahi nuke. Zer dan MST? Brasilen mugimendu historiko bada eta hori dator kolonia bat izatetik eta pixkanaka eguneratuz joan dena. Eta hemen borroka bat dugu lurraren alde MST-en eta hau prozesu historiko batean barruan txertatzen da hainbat antolakuntza izan genituen gura aurretik ere bai hori izan behar dugu. Mugimendua 60ko hamarkadaren amaieran sortu zen, diktadura militarraren amaieran, eta un horretan ezker erakundeak desmantelatuak izan ziren eta prozesu autoritario baten ondorioz eta aldi berean sortu egin ziren kontraesanak nekazal arloan. Kapitalismoa ere aurrera zihoan nekazaritza arloan eta kontraesan muturreko batean sartu ginen. Eta beste organizazio batzuen kasuan bezala, Brasilen, sortu egin zen mugimendu bat, eta mugimendu honetan
sortu ziren masa mugimenduak hain zuzen ere. Gaur egun gure organizazioak pertsona asko biltzen ditu, 44 estatutan gaude, eta 350.000 familia gure asentamentuetan bizi dira, eta gune hoietan lurra konkistatu egin dugu, eta lurra voltatu dugu familia horiei. Hor daude gure komunitate iraunkorrak, eta 120.000 familia ditugu asentamendu horietan, behin-behinekoan eta alare borrokan ari gara oraindik ere lurralde guztiak berreskuratzeko. Zeintzuk dira gure organizazioaren helburuak oso azkar aipatuko ditut. Guk hiru helburu ditugu gure organizazioen alde batetik lurraren aldeko borroka. Lurra lortzeko, lurra eskuratzeko, lurra da lan egiten duten pertsonentzat, nekazaritzarroko jendearentzat, lur jabeak ez direnak eta lurra kendu zaien jende horrentzat, hau da, enpresa handiek kendu egin bait dizkiete. Eta bigarren helburua da nekazaritza erreforma, hau da, proiektu politiko bat sortu nahi dugu landa gunearentzat. Nola garatzen ditugun lurraren kudaketa kontutan hartuz, beti ere zer egiten den beste herrialde batzuetan, bueno, kapitalismoaren garapena dagoen haietan, guk beste ikuspegi bat dugu. Ikuspegi bat dugu landa gunerako, ekoizpen eredu bat sortu nahi dugu, beti ere kontutan hartuta zeintzuk diren baldintzatzaile sozialak, eta baita ere ingurumenaren konserbazioaren alde lan egiten dugu, krisi ekologiko handi batean sartuta baikaute. Hirugarren helburua zein da? Eraldaketa sozialagatik borroka egitea. Hor, proiektu bat eraiki nahi dugu, herri proiektu bat eraiki nahi dugu Brasilientzat, beti ere sozialismoaren bila. Hau da, hemen, espazio honetan oso garrantzitsua da hitz egiteaz, gure mugimenduaren egituraketaz. Landagunetik harago joan nahi dugu, gainerako organizazioekin hitz egin nahi dugu, egiturazko erreforma batzuk egiteko Brasilen eta mundu osoan ere bai. Eta gustatuko litzaidake azkar-azkar gure lan egiteko moduak aipatzera. Modu asko daude borka egiteko, baina bat dago MST-aren oinarrian dagoena, eta horiek dira lurren okupazioak. Tandola funtzionatzen du okupazio horrek oso bizkor kontatuko dizuet, zuek jakin dezazuen. Guk identifikatu egiten ditugu lurrak, lurreremuak, berreskuratu nahi ditugun horiek, ze Brasilgo konstituzioak ezartzen du lur zabal horiek, jabego latifundio handi horiek, funtzio soziala ez baldin badute, orduan lur jabetu egin daitezkeela nekazaritza erreforma egiteko. Baina estatuak ez du prozesu hori borondatez egiten, hori ez da gertatzen bere kabuz edo legeari jarraikiz modu erregularrean, beraz ez dira gure eskubide konstituzionalak betetzen. Beraz, lortu dugu eskubide konstituzional batzuk izatea, baina gero ez dira praktikan jartzen. Beraz, guk okupatu egiten ditugu gune horiek, lur jabe handien lurrak izaten dira normalean, eta oro har ia esklabotzan daude langileak erabiltzen zituztenak, edo produkziorako erabiltzen ez direnak, edo espekulaziorako besterik erabiltzen ez direnak. Gero badira beste jarduera batzuk lur gune handi hauetan egiten direnak. Adibidez, hitz egin dezakegu nola antolatzen ditugu langileak, hau da lurralde horietan lan egiten zutenak, baina handik egotziak izan direnak. Guk erreibindikatu nahi dugu, aldarrikatu nahi dugu gune hori, beraz, edo gunearen zati bat okupatzen dugu, edo gune horretatik gertu dagoen eskualde bat. Lur sail publikoak izaten dira, errepiden ondoan daudenak, ardatz handien ondoan, eta familia horiek bizilekoa hartzen dute. Han, orazten dira bizitzen, komunitateak sortzen dituzte, eta horrela antolatzen dute guztia, eta horrela presionatu egiten dute estatua, lur jabetzea aurrera eraman dezan.
zer egiten dugu gure helburuak lortzeko. Aurreko gardenkian esan dugun bezala, okupatu, erresistitu eta ekoitzi. Ikus ditzagun nolakoak diren gure kanpalekuak eta gure borroka prozesuak. Hemen lehen argazki honetan, bueno, lau argazki ditut txikiak, baina nik uste dut adierazgarriak direla. Lehenengo argazkia da gure kanpalekuetako bat, gure komunitateetako bat, barraikoiak egiten ditugu, olana beltzez, behin-behinekoak ziren hasiera batean, baina azkenean denbora asko irauten dute urtean gainera. Desjabetze hori gertatu arte, beraz, familiak antolatu egiten dira erresistitu ahal izateko. Hau da, estatuaren botere errepresibo zapaltzaile horri aurke egiteko, estatuak handikan egotzen nahi izaten ditu, eta baita ere lurjabe handiek fazendero delakoek, milizianoek ere bai, baina aurka egin bartzaile beste erakunde bazkide batzuen laguntzarekin. Adibidez, baditugu organizazio jakin batzuk gure laguntzen digutena. Ondoren ikusten dugu nola ekoizten dugun, nola lantzen dugun lurra, nola sortzen dugun elikagai osasuntsuak, baina baita ere nola sortzen ditugun harreman sozial berriak. Hau dago egiten dugun lehen eta kongotako gauza lurraldeotera izten garenean, komunitateak sortzen ditugu eta eskolak sortzen ditugu lehen urratz gisa. Beraz, espazio hori zaintzen dugu, formaziorako, hezkuntza arautu emateko, baina baita ere antolakuntza aldetik erantzun bat emateko handagoen jendeari. Aurrera. Gero lurra behin gurea bihurtu ondoren edo konkistatu ondoren, pasatzen gara asentamentuetara. Hauek komunitate iraunkorrak dira. Hor egitura hobexeagoa dugu. Eta lan egiten dugu ikuspegi zabalago batetik. Hemen, hauek dira gure komunitate iraunkorrak. Lur konkistatu bada azken batean eta gure burua antolatzen dugu. Han bizi diren pertsonak bere burua antolatzen dute eta beraz lurra eskaintzen zaie. Eta baita ere borroka egiten da nekazaritza erreforma bat aurrera eramateko eta baita ere borrokan dagoen biztanlei laguntzeko. Eta hemen beste harreman sozial batzuk eraikitzen jarraitzen dugu. Eta nola antolatzen dugu gure burua? Hemen hasten da nire aurkezpenaren parte sendoena. 10 minutu besterik ez dira pasa. Bueno, zeintzu dira gure organizazioaren oinarria, oinarrizko guneak, asentamentuak edo akampamentuak. Eta hoiek dira gure barne demokraziaren nukleoa oinarriak. Beraz hemen, barne demokrazia oso sendoa dago, ze jendeak eztabaidatu dezake. Eta pertsona horiek guztiek parte hartzen dute antolakuntzan. Eta gainera, oinarrizko nukleotatik gainera, baditugu hainbat sektore, eta hemen ditugu gure sektoreak nazio, mailan zabalduta daudenak sektore, hoien bitartez gure buru antolatzen dugu. Hainbat eginkizun ditugu sektore bakoitzarentzat. Hau da, prestakuntza politikoa, nazioarteko harremana, kultura, hezkuntza, ekoizpena, eta bar. Hoiek dira gure sektoreak, eta gustatuko litzaidake bi sektorei buruz hitz egitea, generoaz eta LGTB sektoreaz. Eta hemen sartzen gara jadanik zaintzaren elementuak, hori da gure gaurko gaia. Beraz, genero sektorea MS-eten sortu zen 2000-garren urtean. Eta hor, denbora asko behar izan genuen, sortu ginenetik genero sektorea sortzeko zer kontra esan bat zegoen konpontu berrekoa. Hemen zeintzen kontra esana. Antolatzeko helburu horrekin lurri gabeko familiak gainera ikuspegi hori izan dezakete, familietako kide guztiek parte hartzeko aukera izan behar dute. Horrela sortzen da MST. Guk nahi dugu aurka egin nahi diegu aurreko sindikatuei ze antolatzeko modu bestelako bat zuten. Hau da, nekazariek beste modu baten antolatzen zituzten sindikatu, foru sindikatu horiek, dio Taisek. Beraz, familiako pertsona batek bakarri partu hartzen zakete sindikatuetan eta normalean gizonezkoak ziren.
Berez esan dezagun sindikatu horietan maskulinoak zirela, baina MST-en oinarrizko nukleoa familia da. Baina, bueno, uste dut ez dudala zertan gehiagoa azaldu, ze familia da, oinarrizko nukleoa, baina hemen kontra esan badago. Eta zein da familiaren espazioa gizarte kapitalista eta patriarka baten barruan, dominazio espazio bada kontra esan ez beteta, eta ez gara ari pertsona talde batez harreman baketsu bat dutenak, baizik eta ez pertsona talde horrek menpekotasun egoera batean bizi dira eta erreproduzitu egiten dituzte, beraz, genero sektorea sortzen da MST barruan gogoeta egiteko emakumeen paperaren inguruan. Eta emakumeek mugimenduan parte har dezaten eta baitere ikusteko MST-ek ere kontuan hartzen dituela genero harremanak, beraz, gogoeta interesgarria da. Eta pentsatzea denbora askoan, horregatik genero sektorea sortzea kostatu egin zitzaigun, ze feminismoa ezabaidatzeko denbora luze bere izan gendun, ze erresistentziak egon baitziren horretan. Beraz, feminismoa eraikitzeko gune bezala hartu behar genuen gure burua, baina feminismoa mugimendu zuri batekin, liberal batekin erlazionatzen zen, eta gure organizazioarekin zerikusia atzuena. Baina demore garo ala konturatu ginen akats bat zela, hori utxegite bat zela, zuria eta liberala zela pentsatuz, feminismoa ez da zuria eta liberala baizik, eta horrela pixka bat gehiago aldatu ginen, gure pentsamendu edo molde aldatu genuen, eta feminismoaren barne gatazkori aldatu gintzen. Eta beraz, ez da bai da oinarritu genuen, eta konturatu ginen eraldaketa soziala sakonagoa zera feminismoarekin, biak hanpesinarekin ere harremanetan jarri ginen, landaguneko beste feminismo bat, beraz, beste harreman batzuk sortzen ari gara. Eta berriki, ez da bai da prozesu batiekin genion, LGTB taldearen inguruan, 2015. Urtean, lehen espazio nazionala sortu zen LGTB-ari buruz hitz egiteko, aniztasun sexuala, eta identifikatu genuen ez dela prozesu borondatezko bat mugimenduaren barruan. Hau da, harremanak austea, desberdinkeri harremanak austea gure organizazioaren barruan. Horretarako prozesu horri ekin genion, ikusteko nola egiten diren harremanak, ze harreman zapaltzaleak daude mugimenduaren barruan eta kanpoan. Beraz, ikusi genuen ezinbestekoa zela, kolektibo hau egituratzea gure organizazioaren barruan. Baina, debatea bultzatzeko organizazioaren barruan eta kanpoan. Ze hemen, hainbat auzi garrantzitsu daude. Hemen, 300 hildako daude urtean LGTB kolektuaren inguruan, hau da indarkeriazko herrialde handiena munduan, hor baitugu indarkeria fisikoa eta simbolikoa ere bai. Denboraz gaizkinoa, baina adibide praktiko batzu jarri nahi nituzke. Eta adibide batzuk jarri nahi nituzke. Organizazioak desberdinkeriarekin bukatu nahi du, emakume eta gizonen parte hartzearen desberdintasunarekin, bi koordinatzaileen izan egin dituen gure oinarrizko nukleotan, kooperatibetan, espazio guztietan beti bi koordinatzaile egon behar dute. Eta horietako pertsona bat, horietako batek emakumea izan behar du, eta partekatu egin behar dute erantzunkizuna koordinazio bat izan behar du, eta emakumeek egon behar dute beti hor, beti dago gizon bat eta emakume bat kasu gehienetan, eta sektore batzuetan bi emakume ere egoten dira, eta horiek koordinatzen dute. Eta horrela, aligintzen gara, emakumeak ere lehen lerroan jartzen, emakumeak parte har dezaten koordinazio lanetan. Ze askotan ikusten genuen, bai, emakumeak zeudela espazioetan eta borroketan, baina gero ez zeudela antolakuntza posizioetan eta koordinazioan, eta hori oso arazo larria zen. Beraz, hori kontutan hartzen dugu eta baita ere gure arau orokorretan emakumeek parte hartu behar dute horretan.
Bigarren elementua, lanen banaketa. Historikoki emakumeen gain erortzen ziren lan femenino horiek, eta hemen arazo handiak ditugu. Espazio kolektibo hauetan eta oro har gure ikastaroetan eta prestakuntza saioetan, gure kanpalekuetan batzordeak eratzen ditugu, adibidez garbiketa batzordea, elikadura batzordea, osasun batzordea, hezkuntza batzordea. Eta beraz, hainbat batzorde ditugu non militantziak lan egiten du eta hainbat jarduera egiten dituen bizitzarako. Beraz, jarduera horiek guztiak beharrezkoak dira, baina askotan hori espazio kolektiboetan egiten da, baina gero ezi ditugu forma horiek berregin edo birsortu familien barruan. Beraz, batzuetan gure prestakuntza eskoletan egoten dira pertsona horiek hilabete bat edo bi, adibidez, nira eta MST-ko militantea beti danik gure prestakuntza saioetan, beak parte hartzen du, garbiketa taldetan, segurtasunean, parte hartzen du, baina etxera bihurtzen denean edo bueltatzen denean ez du janaria prestatzen, ez ditu platera garbitzen. Beraz, hori hautsi egin behar da. Antolakuntza gune batzuetan hautsi egiten ditugu dinamika horiek, baina gero familia barruan ez oraindik ere gainkarga bat dago emakumeengan eta zaintza emakumeengain dago. Hau ez dago gainditua eta horrela da. Eta badugu beste arazo bat. Oraindik ere ez dugu lortu lanaren sexu banaketa uzten. Espazioetan egia da gizonak daude parte hartzen dutenak osasun arloan esate baterako. Baina sektore horretako parte hartzaile gehienak emakumeak dira. Beraz, sektore asko oso lotuta daude zaintzekin eta beti ere emakumeen gain dago lan hori. Badira beste sektore batzuk gehiago lotu egiten direnak gizonen gana, adibidez ekoizpen sektoreak, edo garrantzi ekonomiko handien adutenak bakizunen esku gelditzen dira. Noski, ez da gehiengo absolutu bat, baina guk politika argi bat dugu zentzu horretan. Bat ditugu hainbat determinazio, nahi ditugu koordinatzaile emakume izan, eta saiatu egiten gara parte hartze esanguratsu batera iristen, baina arazo hori ez da gainditu eta parte hartzeak ez du lanaren banaketa argia deusezten. Eta azkenik, genero indarkeriaren kontrako kanpainak. Urrengo gardentasuna, transparentziara jongo gara, gardenkira barkatu, gure ziranda infantilak, hau da, aurrak zaintzeko gune berezi horiek. Hori izan zen lehenengotako jardueretako batekin genuena bermatzeko emakumeek parte hartuko zutela prozesu politikoetan. Emakumeek eskatu egiten zuten parte hartu nahi zutela eta bere umeak utziz. Ze oraindik ere aurren zaintza emakumeen gain dago. Beraz, gune hau emakumeek eskatu zuten eta beraz zaintza guneak sortu genituen. Hasi ginen zaintza gune hauekin, eta amak jardueretan parte hartzen duten bitartean, zaindu egiten dituzte aurrak. Eta zentro hauek bilakatu egin ziren, ulertu genuen aurrengan ere pentsatu bartzela gure mugimenduaren barruan. Beraz, nola egiten dugu aurrera ere hezkuntza arloan, kulturan eta zaintza espazio batetik. Azken batean, gure aurrak hezi egiten ditugu. Urrengo, gardenkia. Eta hemen gure egunen argazki batzu jarri ditut, gure LGTBI sektorea, oso azkar noa, emakumen topaketa nazional bat, hemen badago argazki bat, lehen da bizi lurri gabeko emakumen topaketa bat, masiboa izan zena, maila nazionalean. Eta hau da guk jarduteko, politikoki jarduteko dugun moduetako bat. Garrantzitsua da prestakuntza politikoa ematea pertsonei bestela ez dugu zapalkuntza desagerraraziko. Behar dugu antolaketa subjektu politiko gisa. Eta beste esperientzia bat, hemen agertzen ez dena, dira
batzarrak, batzar antipatriarkalak, eta espazio horietan emakumeek eragiten dituzte, espazio komunak dira eztabaiderako generoaren inguruan aurrera, mesedez. Eta beste kuestio bat, finantza burujabetza eta diru sarrerak. Lehen ekimena dira ekoizpen kolektiboak emakumeek osatuta. Emakumeen kooperatibak dira, azken argazki goitik berako horretan, ikusten dugu garagardo subversibo bat, MST-ko emakume talde batek sortua Rio de Janeiro. Baina ikusi genuen gure kolektiboak, emakumeen ekoizpen taldeak, eginkizun funtsezkoa dutela, ze leku horretan emakumeek protagonismoa dute ekoizpenaren plangintzatik salmentaraino. Eta finantza plangintzak egiteko ere bai, beraz protagonistak dira, baina ez dira nahikoak. Bigarren ekimena zentzu horretan, finantza autonomiari dagokionez da emakumeen parte hartzearen bermea gure kooperatiben garapenean. Ekoizpen kooperatibak dira gure dirusarreren iturri nagusia. Eta guk azken finean merkaturatu egiten ditugu produktu horiek guztiak. Hau da guk dugun finantza itzulkina da. Ekoizpena kooperatiben bitartez saltzen dugu. Beraz, ekoizpen talde hauek koordinatuta egon behar dute gure kooperatibekin. Bestela, prozesu horrekin, horrela ez dugu finantza burujabetza lortuko, beraz koordinazioa behar dugu. Eta azken gardenkia eta bukatu egingo dut, hemen ditugu ze jardurak egiten ditugun genero sektorarekin, eta hau pandemian egin genuen. Hau da egiten ari garena, ariten ari garena, ze pandemiarekin egoera benetan ondamenezkoa da, Brasilien. Unirik txarrenean gaude, aste hontan. Eta uste dut gainditu egin direla, 13.000 hildako egun batean, hori marka ustekoa da. Hildako asko egon dira pandemiaren ondorioz, eta egoera txarra da, ez bakarrik virusagatik. Baizik eta dugun gobernuagatik, gobernuak du politika genozida eriozkoa, eta ez du inolako asmorik prozesu, txerto prozesuetan sakontzeko eta virusari kontra egiteko. Beraz, iristen da une bat, krisi sozial parekorik gabea dugula. Brasildar asko, 11.000 goseak daudela. Beraz, krisi sozial oso handian gaude. Egia esan ez dut hitzik azaltzeko. Beraz, bueno, egoera krisi egoera da muturrekoa, eta ikusten duguna da handitzen ari dela indarkeria ez bakarrik emakumearen kontra, baita ere LGTB pertsonen kontrakoa. Baina, bueno, feminizidioa 20% egin du gora Brasilen. Hiru emakume hiltzen dituzte egunero Brasilen. Beraz, egoera oso txarra da, kritikoa da, eta baita ere indarkeria prozesu bat dago, indarkeria fisikoa, indarkeria psikologikoa, baina batez ere indarkeria fisikoa. Eta indarkeria horiek ez dira salatzen, egoera kaotikoa baita, non isolatze sozial baten aurrean gaude. Eta bermatzeko, ba, virusak aurrera ez egin zen, ba, isolatu egin behar dugu, eta emakumeak isolatu egiten dira. Beraz, indarkeriaren kontra borrokatu behar dugu. Baina emakumeak jarduera masiboak egiten ari dira. Eta virusa dena gelditzen du. Eta egiten dugun guztia online da. Bai, Taiz. Kaixo, Taiz. Izan ere, barkatu, etetea, hain modu zakarrean, baina egia esan gu hemen elkartzeko arrazoietako bat da krisi egoera hau herri guztietan dagoena.
ikuspegi feminista batetik, ba, bueno, aukerak behar dira borroka egiteko, eta kideak esaten zigunarekin gelditzena, ez da izek esandakoarekin, zapalkuntzarekin bukatuko dugu organizazioekin eta subjektu politikoekin. Eta, bueno, moztu egin behar izan dugu, baina ziur nago eztabaidan gai hori ere aterako dela. Hau da, krisi egoera, sistema kapitalista honetan eta patriarkal honetan, ba, LGTB kolektiboa edo emakumeen kolektiboak sufritzen dugu indarkeria karga gehiegizko bat, eta hori da hemen gaur aurkeztu nahi duguna. Eta horregatik ekimenak aurkeztu nahi ditugu, zaintzaren inguruan egiteratuak eta mai honen inguruak, eta segurenez gero aukera izango dugu galderak egiteko, beraz, Taisekin hitz egingo dugu berriro, baina aurkeztuko dut Silvia Piris. Bera soziologa eta berdintasunean masterra ikasitakoa da, nazioarteko lankidetzan aditua, eta XXK eratu arte, enplegua eta militantzia uzartu ditu, feminismoan, elikagaien subiranotasunan, eta elkartasun internazionalistan, prestakuntzari dagokionez, eta herri politika garatzeari dagokionez. Berak hain zuzen ere, hitz egingo digu ongi bizitzeko deriba feministak, feminismoetatik gure lurralde elkarrekin ibiltzen eta bizitzen izeneko proiektu batez. Bideo labur bat jarriko digu lehenik eta behin, baina bere hitzetan eta bere ekideen hitzetan, proiektu honek datza, sistema heteropatriarkal arrazista ulertzean gizabanako bizitzaetatik eta bizitza kolektiboetatik. Ulertu nahian, zer nolako eragina duen gugan, gure egiteko moduetan, haren berreraikuntzaren konplizea gara edo haren aurka altxatzen gara. Prestal gaude, bestelako praktikak aurrera eramateko bizitza erdigunean jartzeko eta eraldaketa bat lortzeko, subiranotasun feministak eraikitzeko eta bizipoza ematen duten bizitzak eraikitzeko. Bideo ikusiko dugu eta Silviak espero dugu galderei erantzuko diela. Eta bueno, hori ere garrantzitsua dela, ez? Hori kontutan hartzea. Zaintza kolektiboak edo. Eta gero ere oso importantea da edo aitortzea, ez dagoela sujetu bakar bat, ez? Osea, sujetu anitza garela eta izango garela aldaketa hauek nora bideetuko dugunak eta sujetu hauen artikulazioaren beharra dagoela, ez? Thank you.
gauderi egin ditugu. Haietako bakoitzean, burujabetza feministarako ezinbestekoa den osagai bat landu dugu. Zaintzarako eskubide kolektiboa eraiki nahi dugu. Zaintzeko eta zainduak izateko libre izan eta senti gaitezen. Indarkeriari gabeko bizitzak eraiki nahi ditugu. Familian, kalean, lanean, erakundeetan eta gure espazio feministetan kontakizunak kolektibizatuz eta gure gorputzez berriro jabetuz. Ondo bizitzeko ezin diogu eman lehentasuna enpleguari. Ez dugu nahi gure bizitza antolatzen duen ardatz nagusia izatea. Eta elikadura burujabetza feminista landu nahi dugu. Agroekofeminismoa da gure bidea. Horiek dira gure apostuak. Ez daude diren guztiak, ibili beharreko bide asko daude oraindik, baina aukeratu ditugun horiei esker, gauza asko jarri ahal izan ditugu zalantzan, elkarrekin. Vale, ba, eskerrik asko. Entro, no? Directamente sí, irantzu. Sí, vale. Sí, seguro. Zuzenean sartuko naiz, ez da? Bai, aurrera bideoa hori ezin izan dute esan, ez da? Baina tira, lehenik eta behin... Eskerrik asko Monikari gonbidapenagatik, asko zaindu gaitu jardunaldi potente hauek antolatzeko orduan, eta benetan interesgarria izan da gaur hitz egin duten guztien entzutea, asko dugu ikasteko. Eta MST-az hitz egin digute eta guk hitz egingo dugu Bizkaian 2018ko udazkenaren eta 2019ko udaberrien artean bizi izan genuen ekimen oso zehatz bati buruz. Bide honetan alderdi batzuk azpimarratzen ziren, lehenengoa zen ongizate edo ongi bizitzeko deriba feministak izeneko honetan metodologia. Guretzak garrantzitsuena etzen soilik zer egiten genuen eta prozesuak enbait batzuk izatea, baizik eta metodologia, bidea egiteko modua, elkarrekin egiteko modua. Eta guretzat hori garrantzitsua da ekimen komunitario guztientzat, zaintzak erdigunean jarri nahi duten horientzat. Bideoan gainera ikusten zen ere nortzuk egon ginen hor, 80 emakume inguru egon ginen, feministak, hainbat kidegotakoak, eta irantzuk esan bezala honi esker ere, bideoari esker esan nahi dut, gure buruari egiten genizkion galderak azaltzeko aukera izan dugu. Noski, pandemiarekin galdera horiek are nabarmenago geratu dira, oraindik ere indarrean daude, eta lau ardatz horietan arakatzeko borondatea genuen gure buruari galdetzeko, ez bakarri zer dagoen gaizki, proposamen feministatik, baizik eta baita ere ikustea zer nolako erantzun alternatibo ematen ari garen honen guztiaren aurrean. Bilboko Abozoetan, Santurtzin egon ginen, Artean, eta horrela eraiki genuen kartografia hau. Horrela, elkarrekin hitz egin genuen lau ardatz hauen inguruan, eta noski ez dut denbora alternatiba guztiak aipatzeko, baina bai batzuk aipatzeko. Emakumeen aurkako indarkeriaren kasuan oso argi geratu zen, batez ere emakume arrazializatu eta migratuen kasuan, egoera prekarioetan zeuden emakumeen kasuan argi zegoen erakundeen aldetik jasotzen zuten indarkeria, baita ere nabarmen geratu zen mugimendu feministek, erakunde feministek zer garrantzia duten indarkeriaren biziraleak diren emakumeen prozesuetan laguntzeko eta urratsak emateko, eta baita ere prozesu honetan elkarrekin birpentsatu ahal izan genuen justizia feministaren ideia. Proposamen propio eta eraldatzaile bat egin ahal izateko. Enpleguari dagokionez, gure buruari galdetzen genion ea ez ote duen tarte gehiegi hartzen gure bizitzan, ia dena definitzen baitu. Eta hori horrela, enplegu kolektiboago batzuei erreparatu nahi izan genien, enplegua modu kolaboratiboagoan ulertzeari, eta kulturaren eta aisialdiaren desmerkantilizazioa bilatzen duten ekimenei erreparatu genien. Adibidez, trukatzearen bidez, sarbidea proposatzen duten jarduerei erreparatu genien, eta baitaren noski gai potoloa etxe bizitzarena. Hori ere landu genuen, etxe bizitza okupatuen inguruan hausnartu genuen azter nolako bizikidetza eredua nahi dugun, nola bizikidetu nahi dugun, eta zein den gure proposamen feminista.
zaintzaren ardatzari dagokionez hemen ere lantzen ari dira. Ari zarete edo ari gara jardunaldi hauetan, eta noski hor dago lan hauen guztien banaketa, badago prekaritatea, egun hauetan sarritan aipatuko duguna, eta baita ere noski etxeetan egiten dena politizatzeko eta agerian jartzeko aukera ikusten genuen zela baliatu behar genuena, eta horretarako ere noski kontuan izan behar dugu etxeko langileen bizipena, esklabotzaren oso baldintza antzekoetan bizi direlako, aldarrikatu dugu ere askotan etxean greba egitearena estrategia gisa. Interesgarria iruditzen zitzaigun ere zaintzaren sektorean mobilizazio sindikalen inpaktuak, eta baita ere zer ekarpen egin dion zaintzak martxoaren 8ko eta mugimendu feministaren aldarrikapenei. Horretaz gain, hainbat auzotan antolatzen ari diren mugimenduak ezagutu genituen, gentrifikazioari aurre egiteko sareak sortzen ari dira bizilagunen artean, eta proposamen oso interesgarriak egiten dituzte Subiranotzaren ardatzean. Ikusi genuen nola elikaduraren ekoizpen eta hornidura sarean hainbat adabegi dauden guztiz merkantilizatuta, pribatizatuta, eta nola urrundu behar ginen dinamika hauetatik maila guztietan, eta horrexegatik interesgarria izan zen ekoizpen alternatiboko proposamenak ezagutzea, tokiko produktuak eskainiz, adibidez Bilbon horrelako ekimen baten berri izan genuen eta ezagutu genuen, eta baita ere ezagutu genituen harrera lurraldeak deitzen diegun horietakoak, zeinetan bilatzen den lurralde horietan harrera egin ahal izatea beraien lurraldetik kaleratuak diren pertsona migratuei, lurra bizi dezaten, lurrarekin bizi daitezen, eta bizipen oso indartsuak izaten ari dira. Lurraren kudeaketa komunitarioko esperientziak ezagutu genituen, non irabazi asmoa baztertuta geratzen zen. Guretzat oso zaila da 15 minututan laburtzea, ikusi eta ikasi genuen guztia, bideoa ikusi duzuena, baina iraupen luzeagokoa da, nahi baduzue ikus dezakezue. Eta amaitzeko lau elementu aipatuko ditut, guk ikusi ditugun alternatiben artean. Lehenik eta behin esango nuke, ezagutu ditugun guztien badagoela leia argi bat, kapitalismoaren aurka eta bizitzaren jasangarritasunaren alde, bizitzari eusteko. Eta ez soilik zaintzaren ardatzean, baizik eta ardatz guztietan, zaintzak erdigunean jarriz. Hori guztiak dute komunean. Gainera, gehienak saiatzen dira desmerkantilizatzen eta irabazi asmoa baztertzen. Horietako askok, gainera despatriarkalizazioan aurrera egiten dute erantzunkidetasun handiagoko proposamenak sortuz. Askotan gainera gertatzen zitzaigun, edo konturatu ginen, hitz gehiago genituela esateko zer ez zitzaigun gustatzen, eta ez hainbeste esateko zer nahi genuen. Zein zen gure proposamen, askotan esaten genuen, genituela indarkeria matxistako aztertu, zaintzarako eskubide kolektiboa nahi genuela, Subiranotza feminista nahi genuela, eta ikusi genuen ere, alternatiba horiek guztiek proposamen bat egiten zigutela guri. Askotan ikusten dugulako nola kontzeptuetan sartzen garenean deslokalizatu egiten garen, baina alternatibak ikusita ikusten dugu sustraituta daudela, lurraldeari lotuta, eta ikus daiteke ere zer nolako aniztasunarekin erantzuten dieten lurraldeetan bizi diren gorputz horiei guztiei. Ez dakit isolatuta ote gauden, baina esango nuke alternatibak ikusi ahal izan ditugula toki mailan denak. Eta gonbidapena ere bazen espiralean pentsatzekoa, eta aztertzea ea nola eusten diogun bizitzari, nola planteatzen dugun sostengarritasuna, ulertuz kutxa bere izietan dagoela, eta horren beharrean beharrezkoa zela espiralean pentsatzea, elkarri lotuta daudela ulertuz.
eta horrek eraldaketak ekartzen zituen gure eguneroko sareetan, gure familietan, gure auzoetan, herrietan, azoketan, eta nola lotu genezaken hori guztia erakundeetan. Beti ere, toki mailari lotuta hor espiralaren ideia beraz indar handi ezagertu zen. Eta ezakit denboraz nola noa, baina azkeneko ideia honekin amaituko dut. Ikusi genuen korapiloak zaudela alternatibetan. Eta askotan, komunitarioa hitz egiten denean, bikaintasun bat bilatzen da, badirudi ezin dela inkoherentziarik egon. Eta aldiz ulertu genuen oso konplexua dela alternatibak martxan jartzea, batez ere jasangarriak izatea nahi badugu, eta ikusten badugu arazo bat dagoela alternatiba horietan, eta denboretan ere liskarrak daudela, kontuan izan da denboraren kudeak eta kapitalista izaten dela, emakumeek zer nolako alegina egiten duten horrelako alternatiba martxa jartzeko, eta nola askotan itota sentitzen diren, ez dira iristen. Eta horretaz aztertzen dugun guztia, pentsatzen dugun guztia oso lotuta dago zerkatzen gaituen horrekin. Eta zaila da hori eraldatzea eta alternatiben bitartez beste mundu posibletara iritsi nahi dugu. Eta prozesu horretan gure buruarekin talka egiten dugu erabat kolonizatuta oden gure zentzumenekin. Beraz hor asko dago egiteko eta gure proposamena izan zen maitasunez harrera egitea alternatiba hauei. Haien gandik ikastea eta gure buruari esatea baietzari garela gauzak egiten proposamena ditugula. Eta hor bai soka edo kordoi sanitarioa jarri genion bultzatuz gero eta gehiago eta saretuz. Guztion artean saretuz eta gauza beste modu batera eginez. Agian orain ezin gara ibili orduan bezala, munduan aurrera atzera, pandemia garaio honetan, baina bai uste dugula gure edukita askok eta gure alternatibetako askok bihotza dutela eta merezi duela hori berreskuratzeak. Bai, itxaropenak bete dituzu, galderak zailak ziren. Eta badirudi baietz arrazoia genuela, feminismotik eta azkenean guztiek arrazoia emango digutela, bestela intalde txikia geratuko da guri arrazoia eman gabe konbentzitzeko gai izango garela. Eta benetan erantzun politak eman dizkiguzu, adibidez enplegua destronizatzarena, seguro ostiralean deno pentsatzen dugula, hori perspektiba oso eraldatzaile gisa, uste du denok pentsatzen dugula eraldatzailea izango zela lanik. Lanaren behar hori ez izatea, baita ere politizatzea zer gertatzen den etxeetan, familietan, da isek ere horri buruz hitz egin digu, eta seguru gero ere horri buruz hitz egiteko aukera izango dugula. Familiako presio gune izan daitezkelako. Eta baita ere kolonizatutako gure zentzuarena eta zentzumenena. Hori deseteronormatibizatu, deskolonializatu egin beharko ditugu eta desguztietu beharko ditugu. Eskerrik asko eta bitxia da beste denborez edo denbora kudeatzeko beste modu ez hitz egiten dugulako eta niri gaur egokitu zaitain zuzen ere denbora kudeatzea guztiek hitz egiteko aukera izan dezagun. Jendeari da galderak egiten, pentsatzen jendea badakiela, nola egin galderak asko jasotzen ari nizelako denak interesgarria gainera. Baina hori baino lehen gure hirugarren islariari emango diogu hitza, bera Fatima da eta Flor de Afrika elkartetik dator. Bera Gina Bisaun jaioa da, gizarteratzeko teknikaria da Nafarroako eskolan, eta 2018 eta 2019 bitartean eskuartze eta bitartekari teknikari izan zen osasun sexualean, genero indarkerian, emakumeen mutilazioaren prebentzion eta subsaharako emakumeen boteretzean Medikos del Mundo Nafarroan. Afrikako emakume gizon eta familiekin lan egiten du, erakunde profesionalekin, hainbat esparrutan. Flor de Afrika elkartaren sortzailetako bat da, eta Dunia Muso elkartaren sortzailetako bat ere. Berak emakume Afrikarren antolaketa kolektiboa hitz egingo digu, Nafarroko esperientziaz, eta hitz egingo digu Afrikako emakumeen zaintza komunitarioez, zaintza kantolatzeko moduez, nola funtzionatzen duten, nola funtzionatzen duen elkartasunak emakume Afrikarren artean, eta zer ekarpen egiten dioten Nafarroako gizartari, bai eta zer zailtasun dituzten orain, eremu publiko eta pribatuan antolatzeko.
eskerrik asko lehenik eta behin. Eskerrak eman jardunaldi honengatik eta egin duzun aurkezpenagatik, Flor de Afrikaren aurkezpenagatik, gure elkarteari buruz hitz egitera nator. Guk Afrikako emakumeko osatutako elkarte bat gara. 15 naziotasuneko emakumeak gara. Afrika 54 estatu gaude, baina 15 herri bakarrik gaude ordezkatuta. Flor de Afrika sortu zen mutilazio femeninoak prebenitzeko, Medicus Mundiren laguntzarekin, erabaki genuen elkarte bat sortzean beren eskubidea aldarrikatzeko. Hau da, gertatzen den guztia, ri aurre egiteko. Baina, baita ere, alegin duginen hemen Nafarroan egitea, ze emakume afrikarrak ikusgai bihurtu nahi genituen, ze bakarri komunikabideetan agertzen dena, besterik ez da jakitea, baina guk ezagutzera eman nahi genuen gure elkartean, nolakoak garen emakume afrikarrak, badira beste elkarte batzuk, mistoak direnak emakumeetak izunen artean, baina emakumeek zegin kizun zuten horretan, zerro zuten horretan. Bakarrik etxeko edo zaintza lanak bakarrik esleitzen zezaizkigun, dantza, sukaldea, jatekoa. Baina zuzendaritza arloan elkarteetan etzegoen emakumerik, emakume afrikarrik, gu gara beti komunitatearen beheko partea, beraz erabaki genuen, zerbait egin behar genuena, gure burua ezagutzera emateko, gure burua ikusgai bihurtzeko. Hasiera batean gizonek ez ziren gure alde, esaten zuten emakumeei burua jaten geniela bere gizonen gati banantzeko. Lehen da bizi komunitatetan gizonak etortzen dira eta gero berragurpatu egiten dira. Ez zuten ulertzen gizonezko, zergatik emakumeak elkartzen dira, baina badakite Efa Afrikan gu komunitatean bizi garela, emakumeak beti elkartu egiten garela lan egiteko eta gauza eraginkor bat egiteko. Ze gu gara familiaren oinarria, gu gara familiaren motorra, Afrikaren motorra azken batean emakumeak. Eta hasi ginen elkartzen, antolatzen, lehendabizi enpleguan. Ze guk ez genuen enplegurik, inork ez zuen emakume afrikarri kontratatzen hizkuntzagatik hasieratik, egiten genuen janariagatik, ba horregatik ez ziguten onura ematen, esaten ziguten ez genekigula gaztelaniaz hitz egiten, edo estereotipok ere bat zeuden, ba, beldurtziren lapurtu egingo ote genuen. Beraz, guk zer egiten dugu, hori ikusgai jarri, solasaldiak egin, interbentzioak egin kontatu, zer da emakume afrikar bat, eta zein da emakume afrikarraren eginkizuna Afrikan. Eta azaldu egiten dugu, Afrikan emakumeak daudela, unibertsitatean, eskola teknikoak daudela, eskola labideziketak dago ere bai, emakumeok ikasi egiten dugu, zailtasunak ditugu, ze familia batzuk ez diete lehentasunik ematen emakume ikasteko, lehentasuna ematen diete gizonei. 10 seme-alaba balin badituzte, eta zertarako nahi gaituzte ezkontzeko. Beraz, nork ikuko du aukera orduan kasu horretan, ba, gizonezkoak. Horregatik lehenbizi iristen dira gizonezkoak eta gero emakumeak. Orain, ikusten ari gara 2018-tik ona emakumeak bakarrik etortzen direla migrante gisa. Eta egoera beraz aldatu eginda. Gure elkartean hasi ginen beraz hori dana ikusgai egiten. Emakumeak ahalduntzen, jakintzen zaten, ze eskubide zuten emakume jakiteko. Guk badugula ikasteko eskubidea erabakitzeko, emakume izan nahi dudan, ama izan nahi dudan edo ez. Ni egongo naiz senarrarekin nahi badut edo ez. Beraz, horregatik, irautza bat sortu zen Iruñean Flor de Afrika elkartaren eskutik. Hasi ziren, beraz, zuzendaritzen goden emakumeei buruz, gaizki esaka. Gehienak ez di daude ezkonduta, eta hori arazo handia zen gizonentzat. Ez zuten ezer jakin nahi guretzat. Beraz, estrategia bat bilatu genuen, haiekin lan egiteko, eta haien emazteak etorri alizateko. Lehendabizi bilera egin genuen gizonekin, kontatzen zergatik nahi genuen haien emazteak elkartea etortzea. Hizkuntza ikasteko, ze hizkuntza topa dute, gizonek lan egiten dute, baina adibidez emazteak medikura jo nahi zutenean, gizonezko ekatera behar zuten lanetik emakume laguntzeko. Zertarako gainera, ba,
azaldu genien emaztei uste mazieten gaztelania ikasten orduan ez zutela zertan bere lan utzi beharko. Eta horrela gizonak pentsatzen hasi ziren, kontxo arrazoi dute emakume hauek. Eta horrela Iruñako udaletxearekin hasi ginen antolatzen ikastaroak emakume haiek jardueretara etor zaitezen eta horrela elkarteak ordaindu egiten du garraioa emakume hauek etortzeko eta hizkuntza ikasteko. Beraz gizonek ez dute ez zuten ez ezer gastatzen, ba utzi zieten baimena ematen emaztei etortzeko. Guk Afrikan Flor de Afrikan agiri bat egin genuen, konfidentzialtasun agiri bat. Beraz, aretoan hitz egiten den guztia ez da aretotik ateratzen. Hau da, edozein bileratzen hitz egiten dena ez da ateratzen. Zelege espainiolak esaten du. Ez zu norbaiti buruz hitz egiten badezu difamazioa da eta salatu dezakegu. Beraz, Afrikako komunitateak eta, bueno, beldur gara poliziaz, beldur gara ere bai. Beraz, emakumeek hori ikusi zuten eta batzordeak sortu genituen, ba, arazoa konpontzeko, adibidez, adiskidetze batzordeak, hiru emakume horren kargu dira lan emozionala egiteko emakumeekin, etxeko arazoak ere konpontzeko. Eta gero, horren ondoren, Afrikan solidarioak gara, emakumeak bakarrik gaudenean, bueno, ezin duzu esan, ni lanera noa seme alaba familiakin usteko. Zer dugu Flor de Afrikako emakumeak? Ni lanera baldin banoa, auzokoa den beste emakume horrek, eraikineko emakumeek, nire seme alaba zainduko du xentimori patu gabe. Eta guk badakigu, berari egokitzen zaionean, ba, bere seme alaba utzeko didela nik ume hori zaintzeko. Emakume horrek edo zein arazo baldin badu, bera mailba zaio Afrikan, edo zein arazo, guk danak bere etxera joaten gara berari laguntzeko. Bera zaintza horri gure artekoa deitzen diogu. Entre nosotras. Ze oso lan garrantzitsua egiten dugu hemen immigrazio mailan familiarik ez dugunean. Beraz, nik josten badakit eta ikusten baldin badut nire kideek beraiek Afrikako oialarekin zerbait egin zaketela, prestakuntza ematen dira duanik, beraiek josteko eta aurrera egiteko, ze lanik ez dago. Arazoa dugu lana aurkitzeko, guri ez digute lanik ematen, emakume beltzagarelako, arrazakeria izugarria dago gure kontra. Beraz, gure artean lekarri laguntzen diogu pertsona aurrera egiteko, josteko, saltzera ateratzeko edo beste lan batzuk egiteko. Beste eginkizun gisa dugu ekonomia solidarioa bultzatzeko. Tontina du izena. Baina Tontina esaten da Senegalen, Frantzian, baina herrialde bakoitzak dauka bere izena. Ekonomia solidario horri deitzeko ekonomia zirkularra da eta bakoitzak adibidez 30 lagun gara eta 100 euro ematen dugu pertsona horrek. Hogei urte eman dezake hemen, ze 700 euro besterik ez du irabazten, eta gastu asko ditut ezin du adibidez Afrikara joan. Hau da, Afrikan gertatzen den edozen gauza dela ere, berak dirua bialtzen du, ze erremesak egiten ditugu guk pertsona migranteok. Beraz, 3.000 euroiek erabili egiten ditu, ba, oporretan joateko bere familiek ustera, edo behar duen erosteko. Beste elkartasun mota dugu, hau da, elkarri laguntzea. Hau da, pertsona batek arazo bat bali badu, bizi den lekuan ez badu mikro uinik, ba, babestu egiten dugu. Inolako ezer kobratu gabe. Norbaitek festa, dozkontza bat bali badu, denak hor gaude laguntzeko. Ze behar bada, emakume horrek bakarrik ezin duelako horren beste diru gastatu. Nik ekartzen dut oiala, besteak ekartzen du arroza, besteak ekartzen du arraina, eta beraz hori dana elkartu eta festa bat antolatu dezake pertsona horrek, edo ezkontza, edo bere urte betetze festa. Adibidez, emakume bat ere gaixori balin badago, edo arazolarri bat balin badu, dirua biltzen dugu emakume horri laguntzeko. Badakigu, noizbait ere guri egokitu egongo zaigula horrelako egoera txar bat. Badakitik gaur ondo nagoela, baina bihar gertatu diteke. Beraz, lagunek lagundu egingo dietela une horretan aurrera ateratzen.
Eta zer egiten dugu ere zaintza arloan? Gure seme alabe dagokienez alegintzen gara, guk gure balioak erakusten, gure seme alabei, gure kulturaren ikuspegitik, eta gure hizkuntza nazionalak ere erakusten, aurrek hitz egin dezaten gure hizkuntza nazionala, ze aur horiek gaur egun limboan galduta daude, ez dira hemengoak, baina ez dira hangoak ere. Ze oparte joaten direnea jendeak presa du, eta galdetzen dira, noiz itzuriko zarete, ze hor dutan itzuriko zara Espainiara. Eta aurra, eskolan dagoen eta galdetzen diote, ze, nunga zera, baina ez diote galdetzen non jaio diren, baizik eta nongoa zara, nire semea Bilbon jaio zen, eta Asier du izena, baina mundu guztia galdetzen dira, Asier, baina ez du nungoa zara, eta Asierrek esaten du Bilbokoa. Baina Bilbo, nongoa, eta arduan, nahi du aurrak esatea, ni naiz Ginea Bisaukoa, ez. Nire ama dator Ginea Bisautik, baina ni bilbotarra naiz. Zegia da bilbotarra dela, ez du Ginea Bisau ezagutzen, ezagutzen du Bilbao, Bilbo, eta ez du besterik ezagutzen. Beraz, horre guztiak lagundu egiten digu, pentsarazten, ba, bueno, gure seme alabek ere gure balioak behar dituztela. Eta belaunaldiz belaunaldira pasatu behar duela. Beraz, lan egiten dugu emakumeekin eta orain ere nerabekin ere lan egiten dugu. Gure elkartean Afrikako emakumeek bakarrik parte hartzen dute. Hemen Nafarroako laguntzaileak ere baditugu, baina bakarrik emakume Afrikarrek osatzen dute gure elkartea. Ze guk frogatu nahi dugu nor garen, eta gizarteak ez dugu aukerarik ematen frogatzeko gu nor garen. Hezkuntzaz hitz egiten dugu, eta nik ere bestalde batetik Afrikatik atera nintzen lehen egunean barnetegi batean ikasteko aukera paregabea izan zen niretzat. Ze nire aita gure kulturan ez zuen onartzen neska batek ikastea. Gure kulturan mutilek ikasi behar dute eta ez emakumeek. Ni eskolara joan nintzenean aukera paregabe bat izan zen, benetan pozez txoratzen nengoen. Eta hau esaten dut, adierazteko, gure alabek ikasi egin behar dutela. Ikasketak ez dituzten emakumeak lagundu egiten diegu haiei ikas dezaten. Eta guk hori dena egiten dugu, beraz gure jarduraren izena da gure artean, entre nosotras, todas juntas, somos más. Elkarrekin denok batera gehiago gara. Bueno, ez dakita dos egongo zaren gurekin, Silvia, uste dut idatzen duzula, eman digu izena, zaintza, estrategia feminista guztientzat, ba, izen hori erabiltzeko patriarkatu amaiera iritsi arte, badakigu denbora beharko duela, baina, bueno, noiz bat iritsiko da. Entre nosotras juntas somos más, denok gure artean gehiago gara, hori izen egokia da, eta goratu behar dugu Fatimak eman zigula. Beraz, pentsatzen ari nintzen, ze puntuteraino ez dugun berriro hanka sartuko, hau da, feminismoa oraindik ere pentsatzeren intersekzioak zerkatzen ez duten garaio horretan, non arazo berak genituen, baina uste dut hiru eskuartzeak oso gai funtsezkoak azaleratu dituztela. Hau da, nola dagoen zapalkuntza horiek ere gure familien barruan, gure etxen barruan, eta nola, estrategia horiek, bueno, taizik ere esan du hasieran, eta uste dut denok esan duzuela. Hau da, zapalkuntzen kontra subjektu politikoarekin borrokatzen dela, eta oso interesgarria ditu zaiz Fatima, eta seguru nago, galdera asko egongo direla. Hau da, zuen organizazioa bi aldiz buru jabeak autonomak zarete, Afrikako emakumez bakarreko satua, eta genero zapalkuntza bizi duten emakumeak, arrazakeriaren zapalkuntza eta kolonialismoaren zapalkuntza. Gehiegitan entzun diet pertsona arrazializatuei eta hemen jaio direnei ere esaten, ondo dagoela galdetzea nongoa zaren, baina behin bakarre jendeak galdetzen badizu nongoa zaren eta zuk esaten baduzu bilbotarra zarela, ba horrela zara. Eta horrengo galdera segurez inpertinentea da. Non jaio zara? Ze nongoa zaren horrek nahasmen handiak hartzen du, non jaio zara, nik esaten dut. Nik Ginea Bisaun jaio nintzen edo Bilbon, baina nongoa zara, ba, horrek nahasmen handia sortzen du jendearengan. Ze
beste batzuk esaten dute, beste aldekoak. Eta orduan, bueno, ohitura hori, bueno, non jaiozea, bueno, esango dizut, nik ginea bizan jaio nintzen. Puntu, baina aurrak esaten badizu, ni Bilbokoa naiz, eta zuk insistitu egiten badizu beltza delako, ba, bueno, pertsona txuri bat baleitz, zen nioke galdetuko, nongo azera, esaten badizu Bilbotarra, edo Kantabriakoa. Bai, uste dut ere, gainera, Angela Davisek esaten zuena bat. Eta da behingoz, onartu behar dugula, Europa eta Euskal Herria, ez direla zuriak, ez. Belaunaldi berriak, beste zerbait dira Espainian eta Frantzia edo Belgika horretagoneko hirugarren belaunaldietan daude. Hemen hasiak gara, bigarren belaunaldiak edukitzen eta txip aldatu behar dugu Espainian kolore anitz daudelako. Bai, zorionez ez da, galdera mordoa dugu eta jendea ari da islariei zuzentzen galderak, beraz ulertzen dut hemen talde bikaina dugula eta iskonektatuta dagoela, baietz esaten didate, primeran orduan. Ondo baderitzo zue eta isi egingo dizkiot berarentza dauden galderak, erantzun ditzala eta gero zuen galderekin hasiko naiz jendeak ere zuen hitzei buruz pentsatzeko aukera izan dezan. Ta is, entzuten didazu, hiru galdera ditut. Bat Andreak egiten du eta honela dio. Oso interesgarria izan da MST-ren borrokaren inguruan ikastea, generoa eta LGTB txertatu dituzue erabuzietako prestakuntzak jarri dituzue emakumen aurkako zapalkuntzari aurre egiteko eta galdera, hau da, nola egiten diozue aurre indarkeria matxistari zuen komunitateetan eta zuen mugimenduan? Zer tresna dituzue, eta ondo baderitzo zutaiz, beste bi galderak ere egingo dizkizut, eta horrela batera erantzun ditzakezu galderak. Saraik dio, garbiketa, osasun eta hezkuntza batzorden antolaketa, nolakoa da, hemen uste jakimin handia dugula, alderdi praktikotik ere oso nagarelako ere ekimena kopiatzen. Harremanik badu, administrazio publikoarekin, zuen funtzionatzeko moduak, eta azkeneko galdera, momentu usta izantzatekin dakoa, hauxe da, ekoizpen osasun eta barreko prozesua beste kidegoekin batera, antolatzen dituzue, beste mugimenduekin batera, pentsatzen dut aizek ondo entzun dituela, galderak eta hortxe dugu erantzuteko prest. Bai? Bai. Barkamena eskatu behar dut, asko luzatu nahi zelako lehen, gauza asko esan nahi nituen eta ez di denbora eman, denboran dena sartzeko eta galdera horiei erantzuten saiatuko naiz. Indarkeriaren aurka egiteko moduari dagokionez, prestakuntzan egiten dugu lan batez ere emakumeen aurkako indarkeria hor dagoelako, badago lege bat, eta badaude tresna batzuk indarkeriari aurre egiteko, baina oso pertsona gutxiren gana iristen da, izan ere jende gutxik du legearen berri. Eta beraz guk lan handia egiten dugu kontzientziazioan, azaltzen diegu legeak nola funtzionatzen duen, nola egin behar den, eta lehenik eta behin jakin behar dute identifikatzen zer den emakumeen aurkako indarkeria. Tristeena delako jende asko ez duela identifikatzen, ez daki indarkeria jasaten ari dela. Beraz, hori identifikatzen ikasi behar da, lehenik eta behin, eta hori oso lotuta dago prestakuntza prozesu batekin. Eta Fatimak ere hori esaten zuen emakume askok, autoantolatutako guneetan, momentu horietan, elkarrekin daudenean, eraikitzen dituzte konfiantzazko harremanak hitz egin ahal izateko indarkeria gertatzen den egoerez. Beraz, horiek ere baliatzen ditugu eta eztabaidak modu irekian egiten ditugu. Beraz, identifikatzeko tresnak ere eta horri buelta ematen saiatzea. Horretarako badaude kanpaina batzuk, pandemian zehar kanpaina bat jarri genuen martxan, berariazko kanpaina bat. Eta oraindik ere eztabaida bultzatu behar dugu indarkeria kasuak bideratzeko. Eta batzordeei dagokienez, sektoreak ditugu,
zeregin zehatzetarako, baina talde kolektiboetan gaudenean, gure kanpalekuetan, gure prestakuntza saioetan, gure ikastetxeetan, nortzuk arduratzen dira zereginetaz, oinarrizko horietaz, bizira upenaz hitz egiten ari garelako, guneen garbiketaz, gure kasuan oroar ez dugu kontratatutako inor. Egiten duguna da, baliatu gure prestakuntza eskola, iraunkorra, eta hor badugu langile bat, eta gero noski ba, militanteak ditugu, eta beraiek arduratzen dira eguneroko zeregin horietaz, gunearen zaintzaz, baina ikasleek ere lan egiten dute, taldetan antolatzen dira, eta beraiek arduratzen dira eguneroko zeregin horietaz. Eta hori da gure erronka nagusietako bat gure kanpalekuetan, baditugu ere jantoki kolektiboak, segurtasuna, garbitasun lanak, elikadura antolatzeko lanak hor ditugu. Eta autonomoak dira zeregin horiek, eta badago noski hor antolaketa lan bat. Eta galdetu dute, ea beste mugimenduekin batera lan egiten dugun, eta noski harremanetan gaude, baina ez dugu inolako afiliaziorik alderdiren batekin, edo autonomoak gara gure sailak guk geuk antolatzen ditugu, gure beharren eta nahien arabera, eta elkarlana ere bultzatzen dugu beste talde batzuekin, eta artikulazio politikoa bilatzen dugu Brasilen, barruan eta baita ere beste laborarien mugimenduekin harremanetan gaude. Eta esango nuke garrantzitsuena dela hainbat elkarterekin lan egiten dugula helburu berberarekin, eta da Bolsonarori erresistentzia egitea, biei aurka egitea, eta hor badugu aliantzetarako eremu emankor bat, eta hor bai ari garela eraikitzen aliantzak laborarien mugimenduek, hiritako mugimenduek, eta uste dut galdetu didatena erantzun dudala honekin. Bai, galdera nahiko zehatzak ziren, antolakuntzarekin lotutakoak, eta espero dut galderak egin dituztenek, pentsatzea baietz erantzun dituzula. Orain, badugu denbora dena den eztabaida egiteko, galderak erantzuteko, beraz, lasai. Presak hasieran izaten dira, gero, lasaiago ibiltzen garelako. Silviarentzako galdera bat dugu, eta galdera guztia badira buelta baten bateko modukoak, baina tira, honela diote. Deriba feministak ongi bizitzeko, hitzaldiaren barruan alternatibak aipatu dituzu, Euskal Herrian eraldaketarako mugimendu kolektiboak aipatu dituzu, eta nola uzartu ditzakegu, nola edatu pertsona gehiagoren gana heldaitezen, eta nola zeharkatu oztopoak sortzen dituzten korapilo horiek, zentzumen kolonializatuen kontzeptua izugarri gustatu zait, nola zeharkatu krisi multidimentsional honetan, nahi baduzu olatu batekin dezakegu, horrela den elkarrekin erantzuteko, eta galdera hau ni oso ados nago honekin. Nola edatu alternatiba hauek eta nola helarazi antolatuta ez dauden emakumei. Luziak egin ditu galderak, eh? Ez dakigu gehiago, baina Luzia galdera benetan konplexuak egin ditu, oso interesgarriak. Nola zabaldu pixka bat hau. Bueno, gostio bat beti aipatu izan dena koropilo edo aulgune gisa. Hau da, guk identifikatu ditugun alternatiba komunitarioan bizitza anitztasunari erantzuteko, baina homogeneizatu egiten da komunitarioa eta erantzun egiten ditu ba, behar errealago eta gorputzen anitztasunari. Baina batzuetan elitistak bihurtzen dira eta
oso parte zehatz batera iristen dira populazioan, eta hau da tentsio handietako bat, esperientzia komunitario guztietan dagoena, hau da lortzea, logika partikular hauetatik, ez gelditzea leku konbentzitu txiki batean, konbentzitu dauden hoien gambaizik eta zabaldu. Nola egin diteke hori, ba, nahi nuke nik ere jakin, ze guk apustu egin nahi dugu ez baten alde, hau da balioa eman nahi diogu egiten dugun horri. Ez ere ez da ehuneko ehunean perfektu, denak du bere akatsa, baina balioa eman nahi diogu guztiari eta gero konektatu eta sarean jarri, funtsezkoa da. Ze, zeinek egingo du hori, ba, bueno, badago jendea egiten zu pentsatu zenuena egiten, eta beraz, nola ikasi besteen esperientzietatik. Uste dut oso garrantzitsua dela, Fatimari entzun diot eta uste dut adibide oso argia dela ikusteko nola sortu solidaritatea. Batzuei iritsiko zaigu txiki hartaina handia dela, baina eguneroko bizitzan beraiek dira, beraiek planteatzen du, berak esan du, ez dugu familia hemen, eta badakigu zainduko gaituzenak ez daudela gure ondoan, eta beraz egunerokotasun sareak eraikitzen ditugu, solidarioak ez bakarrik besarkada bat emango dizut behar duzulako, baizik eta materialtasunari erantzuten diona, baliabidek ematen diona erantzun alizateko, horiek adibide xumeak dira, baina beren zehatz horretan oso handiak dira, ze lagundu digute aurrera egiten, eta pentsarazten gozak beste modu batean egin daitezkela. Eta hor badago eskala jauzi bat, hau da, komplikatua da hori ematen, egia da, baina nola jauzi egin ekimen sakabanatu txikian itzoietatik gauza handiago batera, gauza trinko sendoago batera. Guretzat lurraldearen eskalak ere laguntzen digu ikusten. Ze batzuetan fokoa aldentzen dugunean irutzen zaigu sakabanatuta gaudela, baina hurbilago zaudenean zure herrian zure auzoan ikus ditzakezu ze gauzak ari diren egiten. Horrek laguntzen digu, eta gero beste oinarezkoa gauza batzu, ba, sinestea egin dezakegula, eta horretatik nik uste dut ere garrantzitsua dela. Eta azkenik, eta ez dut gehiagi enrollatu nahi, ze uste dut ez dudara luziari erantzun. Oso gauza komplejoak dira, guretzat ere adibidez, kiribilaren ideia hori oso bizkor azaldu da, baina zer eskatzen diegu administrazio publikoa, ba, zaintzan ere, beti ateratzen den gaia, alde batetik administrazio publikoa dago eta beste batetik esperientzia komunitarioak. Baina nola ehundu etorkizuneko ari horiek, ze beste publiko egon daiteke komunitarioaren zerbitzura eta ez gutxi bakar batzuen zerbitzura. Horrek ere sinergiak sortzen ditu alternatiba komunitario horiek indartzeko. Hau da, logika aldatzea mailan hizkoitzera. Eta korapiloak ba, oso zailak dira, oso komplikatuak dira. Hau da, denboren esklaboak izatea, soldataren esklaboak izatea auzi handiak dira. Berbada kontziente izaten ari gara. Eta berbada pandemiak ematen zuen hasieran plantera zigintu duela galdera potolo batzuk, baina orain ematen du aurrerantz ies egiten ari garela. Hau da, ze bizitza dugu, zeintzuk dira funtsezko lanak. Zenbat denbora behar dudan beste gauza batzuetarako, galdera horiek egin genituen bere garaian, baina beti ere eguneratzen ibili behar dugu. Bueno, sakabanatu egin naiz pixka nire erantzunean, baina galdera zailak izan dira benetan. Etzaratean ematzen zuek erantzutera? Bai, ederki kudeatzearekin nahikoa dugu, hau da niri benetan milaka gauzak lideratzen naute feminismotik, baina bat da ikasten ari garela, galderak egin behar ditugula, eta ez, hau da, ikuspegia badakigu individuala eta subjektiboa, baina ikasten ari gara erantzun kolektibo bat egiten, eta bira egiten, gero eta galdera handiagoa dugu, baina hain zuzen ere horrek egiten gaitu gero, eta kezkatuagoak eta gehiago mugitzen gara, ikaratu egiten hau erantzun itxiak dituzten pertsona horiek, eta inolako zalantzarik ez dutenak. Bueno, Fatima, zuretzat bi galdera ditut, eta bat gainera uste dut oso zaila dela. Baina berbat zuri bikaina iruditzen zaizu. Bada bat iruditzen zaidena funtsezkoa, eta beste bat, bueno, nik erratxa egingo dizu lehen bizi. Galdera erraza, Kristinak egiten dizu. Eta planteatzen du, zuen antolakuntzak
ea harremana duen mugimendu feministarekin, edo beste emakume taldeekin, edo talde mistoekin Nafarroan, eta nolakoa den harreman hori, ea aliantzaile garrantzitsuak diren edo ez, eta zeintzuk izango liratekeen lehen espenezkoa, edo lehenak. Eta gero beste galdera bat, danborra baldin bat genitu beharreko genituzke, nola izango litzateke eredu politikoa baliabide naturalen esplotazioekin bukatzen duena, eta politika, bizitza behar egiten duen, bizotzen duten politikak ere egiten dituena? Haze galdera, bai. Azteko, azalduko du zer nolako harremana ditugun, beste elkarteekin, Flor de Afrikatik. Guk sarean lan egiten dugu, Nafarroako beste sare gainerako sare feministarekin, eta gure helburua da elkarlan hori egitea, eta 2012an izan ere fundazioan parte hartu genuen, elkarte baten fundazioan, eta oso zuzendaritza batzorde iraunkorrean gaude, Flor de Afrika bezala. Afrikako arbasoak dituztenen mugimenduan ere parte hartzen dugu, baita ere martxoaren 8a antolatzeko batzordean parte hartu genuen, emakume feministen elkartea garen enean, eta batzuetan nik esaten dut, feminismoaz hitz egiten dugunean, hemen Espainian, askotan emakume zuriak soilik edukitzen ditugula buruan, aniztasuna ez da aintzat hartzen feminismoaren baitan, ez dugu pentsatzen beste jatorriko feminismoan. Mendeak daramatzagu Afrikan, borroka feministan, baina ez daukagunez informazioa ona helarazteko, ezin dugunez hitz egin gure emakume feministez, gure borroka feministaz, orduan batzuetan pixka gaizki sentitzen gara, plataforma horren falta dugulako adibidez, ez dugu euskaraz hitz egiten eta ez dugu ezer ulertzen, euskaraz hitz egiten dutenen orduan zer egin dezakegu ez badugu ulertzen. Orduan ba eskatu genuen, haiekin hitz egin genuen eta orduan ba itzultzaileak sartu behar izan zituzten edo gaztelaniaz hitz egin guk ere parte hartu ahal izateko mugimenduan. Azken batean gu emakumea garelako, feminista garelako, eta gure iritziz emakume izateak ez du kolorerik. Emakumea emakume da, Txinan, Afrikan, Espainian ez dago desberdintasunik. Beraz, gure borroka berbera da. Hemen aurrera egin duzu berdintasunaren aldeko borrokan bitartekoak dituzuelako, guk ez ditugu Afrikan. Baina borroka horretan ari gara. Oraindik ere hitz egiten ari bagara. Mutilazioaren aurkako borrokaz bada emakumeek hitz egiten dutelako eta horren aurka borrokatzen ari direlako. Eta beraz guk partaidetza aktiboa bilatzen dugu sarean, eta plataforma guztietan gutxienez gutako bat egon behar da. Eta Flor de Afrikaren bete beharretako bat da, zu beste plataforma batera joaten zarenean ikasten duzunaren berri ematea batzarrean. Eta noski, konturatzen da, askok ez dituzela ikasketak, ezin dutela idatzi, baina badakite hitz egiten. Eta guretzat horregatik da garrantzitsua, denek jakitea zer ari den gertatzen feminismoaren inguruan, zer ari den gertatzen elkarteen inguruan, zer gertatzen ari den adibidez Bilboko emakumeen elkarteetan, ezta? Nolabait guk ere horrela internazionalizatzen dugu Flor de Afrika, emakumeak trebatu egiten ditugu, adibidez Toledora joateko, Palma de Mallorcara, Ermuara joateko, gomidatzen bagaituzte gu joaten gara sarea dugulako. Eta esan dezakegu, guk gure elkartean, esan dezakegu aitzindariak izan garela, ez garelako elkarte mistoa, ez emakume afrikar hutsak gara. Eta Hungariara joan ginen, Espainiako ordezkari gisa, sexu galketa osasuntxuari buruz hitz egiteko, horri buruzko lan bat egin genuelako, eta horren berri emateko eskatu zigutelako, horretan trebakuntza ere eskaintzen dugulako. Beraz, sarea daukagu. Eta bigarren galdera, uste du galdera nahiko potoloa dela, niretzat handiegia agian.
galdera da, nolako eredu politikoa beharko genuke, baliabide naturalen ustiapenarekin, ustiapenik ez egoteko, giza eskubideak errespetatzeko, eta bizitza sostengarri bat bermatzeko. Nik normalean ez dut hitz egiten gure kontinenteko politikez, baina zerbait aipatu beharko nuke, gure Afrikari buruz, esango nuke patriotak izan behar direla. Hau da, bertako eskubideak, beraien eskubideak, herritarren eskubideak esan nahi dut, defendatu behar dituzela. Eta horrela aurre egingo diela multinazionalen esplotazioari, ingurumenaren suntxiketari, zu patriota baldin bazara eta zure herritarren alde lan egiten baduzu, orduan defendatuko dituzu. Zuk zuren aurrean erantzun behar duzulako. Ez Europarren aurrean, normalean Afrikako agintarien ugazabak Europan egoten direlako, Frantzian, Espainian, ez direlako erantzule beraien herritarren aurrean, baizik eta agintari horien barruan. Beraz, horrelako agintariekin lortuko genuke hori guztia konpontzea. Badago beste galdera bat, haure Taizi eta Silviari egiteko modukoa, Silviari egingo diot, eta Taiz joan dadila prestatzen, bada ezpada ere, eta bada zibilizazioaren galdera, nik esango nizuke ba, feminismoa, feminismo intersekzionala, argi eta garbi. Zer behar dugu baliabide naturalen ustiapenarekin amaitzeko, pertsonen giza eskubidea bermatzeko, ba, feminismo intersekzionala, zalantzari gabe, baina ni hemen nago gaur galderak egiteko. Zer deritzozuzuk? Ez soilik ereduari dagokien, zein bide argen ezake? Subiranotasun gunea berreskuratu behar ditugu. Uste dut lan egiten genuenean subirautza feministan hemen lagun asko ditugu mugimendu feministakoak hori xari dina garatzen eta guretzat interesgarria da eduki gisa. Eta modu askotan esan dugun ikuste du mai honetan, momentu askotan, ematen du kapitalaren atzaparretik entzea dela gure bizitzaren eta berreskuratu atzaparretatik gero eta gauza gehiago eta Fatimak esaten zuen bezala Afrikan, ez bakarrik Afrikan, baizik eta baita era ere hemen prozesu arpilatzaile honetan, hemen hor dugu borroka bat berreskuratzeko, gaitasunak berreskuratzeko subirautza eskubideak besteak beste. Eta galdera bat egin nahi nioke Taizi, ze uste dut oraindik ere, bueno, behatzak baietz esaten didatela, Fatimari egin diogun galdera, baina denoi egin dizueguna, nola izango litzateke baliabide naturalen esplotazioek entak izaba eskubideen baliabide horiekin hausten dituenekin eta bizitza berregiten duten horiekin, bueno, galdera, aurreko galdera da. Hori da galdera handia eta hortik abiatzen gara pentsatzeko. Ez daukagu jarraitu beharreko eredu bat. Beharko genuke kapitalismoarekin hausten duen gizarte bat, sozialismoa hitz egiten ari gara, ez da? Eta ez dago erantzun simple bat, galdera handia delako, eta hori dagoelako eraikitzen ari diren borroka sozialen muinean, aniztasuna, gogoan hartu behar dugu errealitateen aniztasuna, gure elkarteko horretan dihardute, borroka horretan, baina ez daukat erantzun bat. Dena den, esango nuke hemen ahalegin kolektibo bat egiten ari garela, eta aztertzen ari garela, ea, zenbateraino edo nola elkartu ditzakegun bideak gure mugimenduetatik, erantzuna kolektiboa behar duelako, sujetua landu behar da, eta erantzun bat emateko gai izan behar gara funtsezkoenean berdinak garelako. Eta guk, adibidez, MST-en,
Masen prestakuntzaren alde egiten dugu, antolakuntza sozialaren alde. Gure helburua da biztanleria multzo handien trebakuntza bat lortza, eta guk adibidez lurrik gabeko nekazariekin lan egiten dugu, baina gure apustua bada langile guztien aldekoa, soilik landa ingurunetako langileen aldekoa, eta horretarako tresnak anitzak dira. Brasilgo errealitatearen kasuan beharrezkoa da tresna politiko bat izatea gure burua antolatu ahal izateko, eta asko behar ditugu. Antolakuntza tresna bakarrarekin ezin izango dugu arrakasta lortu. Askorekin lortuko dugu elkarrizketak sortzea. Eta hor dago ere elkartasuna, elkartasuna oso garrantzitsua da. Garrantzitsua da, bestela, nola eraiki prozesu komunitarioak elkartasunik gabe, eta asko ikasten ari naiz ni mai inguru honetan, oso interesgarria da ordu zuen errealitatea. Eta Brasilen eta ziurrenik beste leku batzuetan ere jendeak zailtasunak ditu elkartasun sakoneko prozesuak antolatzeko, elkarteen arteko elkartasuna duten prozesuak sortzeko. MST-en adibidez, antolatu egiten dugu, esan bezala biztanleria talde bat, nekazariak eta abar, baina gu harremanetan jarri behar gara greban dauden beste langile batzuekin, gu harremanetan jarri behar gara adibidez arautu gabeko langileekin, langabeekin, 13 milioi pertsona ditugu langabezian Brasilen, eta pertsona horiek guztiak ezin dute bizimodua atera. Beraz, orain, elkartasuna eraikitzeko prozesu batean gaude, eta elkarrizketa sakonak egin behar ditugu beste gizarte bat eraiki nahi badugu, nahi dugun gizarte hori eraiki nahi badugu. Prozesu asko daude martxan beraz, eta arazoetako bat da, hain zuzen ere, guk behar dugula erakunde edo antolamendu sozial bat non bizitza erdigunea egongo den. Eta askotan salatu izan dute hori emakumeek martxoaren 8an, besteak beste Brasilen enpresa bat dagoelako, enpresen elkarte handi bat da, elikaduraren sektorekoa, aprobetxatzen ari dena, baliatzen ari dena momentu hau, elikagaien, oinarrizko elikagaien prezioak igotzeko, eta kontuan izan behar dugu, honetan jende askok ez duela ezer. Hori ez da etikoa eta gainera erakusten digu zer nolako gizartean bizi garen. Bizitza ez dagoela. Erdigunean 10 milioi brasildar daude gosearekin une honetan. Eta bien bitartean, enpresa horiek ari dira aberasten. Oinarrizko elikagaien prezioak igota. Beraz, dinamika horiekin haustura bat eragin nahi badugu, bestelako gizarte bat eraiki behar dugu, bizitza erdigunean jarriz, bizitza guztiak gainera. Badaudelako pertsonak goze ziltzen ari direnak, eta gai hori berriro pilpilan dago Brasilen egoera oso larria delako, baina badaude ere indarkeriaren gatik hiltzen diren pertsonak, erailak diren trans pertsonak, gorrotoaren gatik, LGTBQ pertsonak, eraila direnak, pertsona beltzak, eraila direnak. 2020an, matxinadak gertatu ziren mundu osoan zehar, arrazismoa egiturazkoa delako herrialdeetan. Eta horren aurrean jendea matxinatu egin zen. Beraz, hori gogoan eduki behar dugu, hausnartu egin behar dugu, eta azken batean egin behar duguna da bizitza erdigunean jarri. Taizek esan duena oinarrizkoa da, eta gustatuko litzaidake hemen nagoenez eta galderak egitera etorri nahi zenez, ez bakarrik bidaltzen dituztenak, esan du bizitza guztiak jarri behar ditugula erdigunean. Eta nik gehituko nuke eta gorputz guztiak. Eta Taizek gainetik aipatu du, baina ezakite gehiago sakondu nahi duen edo zuek ere, Fatimak bere elkartean, Silviak zuen proiektuan, ezakito ni buruz hitz egin nahi duzuen, ikusten ari garelako indarkeria jakin batzuk goraldian daudela,
indarkeria gertatzen ari dela emakumeen aurka, indarkeria matxista, baina baita ere LGTBQI-fobia, heteronormatiboak ez diren gorputzen aurka. Beraz, jakinaiko nuke zuen proiektuan, horrelako ekimenen berri izan duzuen, proposamen zehatzen bat duzuen, Silviak, Fatimak, ezakite kasu honetan emakume LGTBen realitatea jorratzen otu duzuen, eta zein den zuen ikuspegia, eta gero eta Isek ere, zerbait gehiago zen nahi badu horri buruz, lehenengo txandan ez duelako denborarik izan, oso interesgarria izango da, berak zehazki aipatu baitu kolektibo hau. Bueno, guk ez dugu, nola esan nezake, guk ez dugu kolektibo hori, baina parte hartzen dugu edozen jarduera antolatzen dutenean, badibidez. Azaroren 28ko, ekainaren 28ko manifestaldietan, ze beraiek jasotzen dute, esaten dute zu indarkeria bat bai kalean eta bai instituzionalizatuta. Eta guk ere gauza bera, baina beste modu batean sufretzen dugu. Ze lanean ari gara nolabait indarkeria mota guztiak erradikatzeko, ba behartutako ezkontzak hemen egiten direnak, eta baita ere arrazakeria, indarkeria instituzionala, emakume beltzok sufretzen duguna lanbila joaten garenean, eta nola tratatzen gaituzten, eta saiatzen gara parte hartzen hainbat plataformetan eta hainbat programetan, Nafarroako gobernuak sortutakoetan, gure ahotsa entzunarazteko eta aldarrikatzeko gure ustez gure kontra egiten diren jarduera horiek salatzeko. Eta parte hartzen dugu Nafarroako gizarteak egiten dituen hainbat jardunetan, baina guretzat oso gai delikatua da, eta horregatik emakumeak ez dira etortzen, baina guk lan egiteko, lan egiten dugu onartzen duten emakumeekin, ze Afrikan jendeak ez du gaia ezagutzen, ze beraiek urrun daude horretatik, baina sentiberatzea lantzen dugu onarpena modu askotan, ze bueno, gu hemen gaude bigarren belaunaldian, gure alabak edo semeak zer esango digute etorkizunean, ba, prestatuta egon behar dugu une horretara iritsi aurretik. Eskerrik asko. Bai, super galdera bada. Gure prozesua oso txikia izan zen, oso zehatza zen, baina guk kezka hori genuen. Hau da, guk begiratu nahi genuen errealitate horrek, begirada intersekzional hori zemartzuen. Gero, eduki ematea horri beste gauza bada, kompleksua bada. Beraz, hainbat prisma daude, hainbat gauzen batura, eta hau dena elkarrekiten doa. Beraz, alegindu ginen, inkoherentziekin, prozesu guztietan gertatzen den bezala. Baina zuk egiten duzun galdera zehatz horretan, dimentsio horretan, alegindu ginen, ardaz guztiak zeharkatzen, baina bereziki indarkeria matxistaren kasuan, oso bereziki aterazen esate baterako, aipatu genuenean parte hartzaile emakumeek ze indarkeria sufritzen zuten ba osasun sisteman adibidez. Edo amak edo aitak izateko prozesuetan zenbat galderak ematen diren jakintzat, ze indarkeria sentitzen zen hor, bueno, ez da baita elementu bat izan zen, eta oso gai interesgarriak aipatu ziren, eta baita ere gorputz normatiboak Bilboko kale nagusitik ibili ginen, eta azkenan deriba horietan, ba, bueno, ematen ditugun paseoak dira. Eta ikusi genuen emakumeen gorputzen normatibitatea hainbat arlotan, eta gai aurre landu genuen beraz guretzat, elementu funtzeskoa izan zen, indarkeria matxista, eta bai. Bai, nahi balin baduzu eta izkontatu, lehen ez da denborarik egon, zuk zehazteko zeintzuk izan diren ekimenak edo estrategiak edo MST-tik egiten dituzuen proposamenak LGTB ardatza lantzeko. Bai, saiatuko naiz pixka bat horri buruz hitz egiten, normalean gehiago sankontzen dudalako, gai horretan eta gaur denboratzela eta ez dut gehiegi azaldu. Guk eztabaida prozesu bat eraman genuen aurrera 2015ean, duela gutxikoa, beraz gure
elkartari dagokionez, eta diagnostiko bat egin genuen, eta bagenituen hildo politiko batzuk MST-ren baitan, baina dena den, gu garen mugimendua izan da, gizarte aske baten alde, lan egiten dugu indarkeriarek gabeko gizarte baten alde, sare orekatuak izango dituen gizarte baten alde. Beraz, hor, gauza asko identifikatuta genituen, baina oraindik bazauden kontraesan asko, eta horreta horren adibide batzen LGTBQ kolektiboarena. Eta guk ikusi genuen, gure kontraesanak agertuta soilik, izango ginela gai horiei aurre egiteko. Bagenituen kasu batzuk, kanpaleku batzuetan, eztabaidatzen zuten, ea bi emakume edo bi gizonez osatutako familia bat, edo kide transen bat zuen familia batek, han bizitzeko eskubidea ote zuen, edo ea horrek desbideratu egingo zuen, borroka, lurraren aldekoa, eta horren inguruan eztabaidatu genuen eta ikusi genuen, ez bagenituen lerro politiko argiak, edo hildo politiko argiak, orduan, kanpalekuren batean, ezinezkoa izango zela bizikidetza bermatzea. Eta horrela, lerro batzuk zehaztu genituen, gure mintegietan, gure eztabaidetan, batzarretan, eta autoeratutako espazioak sortu genituen LGTBQ-ren inguruan, benetan jende jakiteko ze gauza gertatzen ari ziren, eta horren arabera MST-ren arauak eraldatzeko. San dezakegu gure barne araudian, gure oinarrizko estatutuetan, nola baita esatea arren, badugula zehaztuta MST guztiei zabali dagoen erakunde bat dela, inolako bereizkeriarik egin gabe, generoarengatik eta beste arrazoiengatik, eta pertsonen aurkako indarkeriaren aurka borrokatzen duela, baita ere, LGTBQ kolektiboaren aurkako indarkeriaren aurka. Eta alakorik gertatuko balitz, zeapetu egingo litzateke indarkeriaren egilea. Ez da asko, ondira gaiaren inguruan, eta izan ere, zeapetu egiten dira indarkeria egiten dutenak. Eta antolakuntzan edo koordinazioan parte hartzen badute, kendu egiten ditugu zeregin horietatik. Dena den, ez da prozesu zigortzaile bat. Azken batean helburua delako identifikazio lan hori egitea eta prestakuntza jarduera politiko zabalagoak ezartzen noski. Muturreko kasuetan bai, horre neurriak hartu behar dira, neurri sendoak. Eta duela gutxi ondorioztatu genuen, edo ezarri genuen, delitua izan beharko litzatekeela, gorrotoa Brasilen LGTBQ kolektiboko pertsona baten aurkakoa. Guk esan bezala prestakuntza saioak egiten ditugu, eta baditugu ere komunitate honi buruzkoak, eta jai egiten dien gaiei buruzkoak guretzat, garrantzitsua da errealitate honen irakurketa politiko bat egitea, ulertzea LGTBQ kolektiboaren borroka, modu politiko batean, edo ikuspegi politiko horretatik. Askotan ahaztu egiten direlako, eta kontuan izan ze presidente dugun, homofoboa da, modu irekian, eta askok esaten zuten ez, presidenteak, diputatuak, gauzak egiten zituztela, gu borrokaren arrazoietatik aldentzeko, gezko gordinak egiten ari zirela, LGTBQ, baduela jarri bide oso identitarioa, klasea apurtzen duela, eta abar, horrelakoak esaten zituzten ez da. Beraz, horrelako arazoa ditugu guk oraindik ere, eta guk erekin izan genuen hildo politiko bat, horrekin lotuta, prozesuak, prestakuntza saioak, jendeak deseraikitzeko ere beraien ideia horiek eta ulertzeko zer den gure mugimendua eta ulertzeko gure abia puntua okerrekoa zela. Azkeneko hauteskundeetan Bolsonarok presidenteak kanpaina bat martxan jarri zuen
eta kanpaina horren helburua zen langileen eskubide ekonomikoak murriztea. Eta zer baliabide erabili zuen, ba, kanpaina bat egin zuen, gezurrak esanez, LGTBQ kolektiboari buruz, eta esaten zuten, ba, ezkerrakoek irabazten badute, orduan eskoletan egingo dituzte genero aldaketa prozesuak, derrigortu egingo dituzte, material obstenoak ikustera, eta horrelakoak esaten zituen. Errealitatea beraz, ez da erresa, eta hemen politika neoliberala, herrialde kolonialista hauetan, ba, indartxu dago, eta herrialde hauetan aurrera eramaten diren politikak giza eskubideen aurkakoa dira, pertsona beltz, LGTBQ kolektiboko pertsonen eskubideen aurkakoak, emakumeen aurkakoak, eta askotan eskuin liberalarekin lotzen da feminismo liberalaren gaia, eta hemen eskuinean ikusten dugu oso sustraituta, oso barneratuta dutela hori. Eta horregatik gure helburua izan zen iraunkortasun bat ematea LGTBQ egitura honi. Ezin dugu kontrolatu, gure mugimendua oso zabala da, eta ezin dugu kontrolatu leku guztietan gertatzen dena, ezin dugu bermatu leku guztietan erritmo berean egingo direnik gauzak. Eta gu saiatu gara LGTBQ talde hori finkoa izatea erakundearen baitan. Eta alegin kolektibo hori nolabait birsortu egin behar da, berrindartu egin behar da, gero eta gehiago zabaltzeko. Orain, pixka motelago ari gara pandemiaren ondorioz, zailtasun handiak edukitzen ari direlako leku guztietan, adibidez interneterako sarbidea izateko, eta lidergoak landu ditugu, koordinazio lanetan ari direnekin, internet hobea dutenekin, aritu gara, harremanetan, baina badakigu lekuan bertan, lurretan zailtasunak izan dituztela lanarekin jarraitu alizateko pandemiaren ondorioz. Noski jarduera presentziala etenda dago. Bueno, Taisek erantzuteaz gainera eta elkarri begira geunden, ze zoritxarrez dinamika askok ezagunak zaizkigu. Hau da, muturreko eskuin bat, ez duena bere misoginia eta bere arrazakeria ezkutatzen eta bere kolonialismoa, baina baita ere bere LGTBI-fobia. Eta ematen du izakia, egizaki, barkatu, semealabak usteldu egingo ditugula, heteronormatik alden duz eta perbertitu egingo ditugula. Baina horretarako borroka agenda komun bat dugu eta itxarapena baten ditorrek, horrela eraikial izango ditugu borroka komunak. Bueno, niri gustatuko litzaidake bukatzea, oraindik ere minututxo batzuk ditugu, ez gehiegi, eta hau da nik improvisatzen dudan zerbait, baina aukeraz baliatu naiteke, eta espero dut Fatima ez zaizula entzerrona bat irudituko. Baina orain, bueno, hau da nik defenditutzen dudan zerbait aspaldidanik, nik uste dut feminismoaren erronka nagusia une honetan, une hostiriko eta pilot politiko honetan, Espainiako estatuan, baina baita ere Euskal Herrian, eta hau esaten dut, kontutan hartuz jardunaldi feministan estetan ze gertatu zen, feminismo osoa bildu zen Durangon hanbera agenda markatzeko eta sortu alitzateko erreferentzia marko bat feminista euskaldun guztientzat. Ulertzen dugu mugimendu feminista dela gure referentzia, gure motorra eta gure etxea gainera. Eta hor eztabaida asko egon zen. Eztabaida eztabaidatzeko zer izan behar duen feminismo antiarrazista, nola izango litzateke agenda eta urrengo proposamenak eta eman beharreko urratsak benetan eraiki alizateko, baina ez diskurtsutik eta ez teorikotik, baizik eta feminismo bat lagunduko duena arrazakeria borrokatzen. Badaketa pixkaten zerrona bat egiten dizu dela, baina bigako zeia denbora oso gutxi gelditzen zaigu, baina, bueno, uste dut kolektibo feministak egin behar duen lehen gauza dela
gonbita luzatu. Naniztasun guztia gonbidatu, emakume guztia gonbidatu, hau da parte hartzeko. Eta emakume guztiek boza izan dezaten, boza bateratu bat, iritziak emateko, proposamenak egiteko, eta horrela elkarrekin lan egiteko, elkarri laguntzeko, xenofobiaren aurka egiteko, eta arrazismoen aurka egiteko, gaur egun Espainian, puri-purian dagoena, maila globalean. Beraz, parte hartzean iztasuna, beste emakume batzuen parte hartzea, eta talde feministak, kolektibo feministak izugarri lagundu guluke, baina bakarri baldin ba, geunde feminismo batekin, eta feminismoak bakarrik hitz egiten baldin badu, beste kolektibo baten izenean, ba horrela ez genuke amaituko borrokatzen ari garen horrekin. Ze borroka komuna da emakumeen guztientzat, denon borroka da, denok elkarrekin, emakumeek ez dugu ez arraza, ez kolorerik, emakumea gara emekin gaztelaniaz, ekin euskeraz. Eta beraz, integratzen balin badugu emakume guztien parte hartzea borroka aurrera jarraitu dezake. Beraz, lemak dena elkarrekin. Eta ez bagara implikatzen, hau da, gu ez badugu implikatzen talde kolektibo feminista borroka egin, itzegin. Hau da, ez balin badago benetako parte hartzerik orduan ez dago arrazakeriaren kontrako borrokarik ez dago, ze bakoitza gure aldetik gaude. Beraz, indarrak batu egiten gaitu. Eta, bueno, sentitzen dut, uste dut, bueno, goraka bazela, emozionatzen agela. Eta garagardo subversibo bat bagenu hemen, bat aizek esken diguna, ba, luzatu gingo ginetekela, baina bueno, errespetatu behar dugu denbora. Eta, bueno, nola bai denbora mugatu egin behar dugula, bakoitzak egin dezan nahi duena hemen izketan egiteaz aparte, agenda kolektiboaz egiteaz aparte. Beraz, itxi egingo dugu, gustatuko litzaidake esan dako gauza batzuk biltzea. Ze interesgarria eruditu zaita izek esan duena, pentsa, bueno, ezagutzen dugu MST-ren borroka aspaldidanik, eta nik uste dut hori dela borroka bat ezagutzeko modurik onena, lagun handiak ditugu, lehen pertsonan esplikatu digute, beren gorputzarekin zer den borroka hau, baina hiru ardatz. Erreforma, nekazaritza erreforma lurraren aldeko borroka eta baita ere borroka orokorra. Hau da, ekoiztea elikagaiak, baina eta baina interesgarria dut zetere esan duena. Hau da, borroka ondia dugu, utzi egin behar diogu feminismo zuri eta librela izateari, eta uste dut borroka horretan deno gaudela. Taizek ere esan du, okupazioaren kontra borrokatu behar dugula, eta zaparkuntzaren kontra egin behar dela ere, ezkerreko taldeetan, hau da, ikuspegi feminista izatea, edo LGTBI fobiaren aurka egotea eta zaparkuntza forma guztien aurka egon behar dugula. Eta ideia hori hau da prestakuntza egin behar dela masa borrokan. Hainbesteko individualizazioa dagoen une honetan zenbat behar dugun. Denok erreferentzia iraun konstante bat egin duzue. Kolektiboari, taldeari, elkarreken egin behar dugula denon artean eta talde izateak eta sareak salbatuko gaituela pandemia honetatik eta gertatu den guztitik. Eta Silviak esan duen horretatik, hau da, enplegua destronatze horrek bere izartxoa du. Baina, zer izango litzateke movimentu feministarantz ibiltzea eta ikur kolonismoa horiek ezabatzea. Eta gainera normalaren diskurtsoa desmontatzea. Ez dakit hori taizeri gustatuko zaion Kaetano Veloso, baina hurbiletik inorez da normala, eta normaltasunaren ideia faltsu horrek zenbat mine egin digun. Eta Fatimak uste dut esan duzula ere hasieran, bisibilizazioa, ikusgai egitea hainbat errealitate, emakumeen errealitateak, Afrikako errealitateak, normalean, zailtasun gehiago dituenak, irteteko eta subjektu politikoak izateko borroka horretan, salbatuko gaituen borroka horretan. Eta utzi dazu bukatzen entre nosotras horrekin, gure artean horrekin, Monikari eta antolatzaile guztia izaten diet, urrengo jardunaldia entre nosotras izatea gure artean eta Fatimaren ekarpen bat izan dela gogoraraztea. Eskerrik asko hemen egon zareten pertsona guztiei, parte hartu duzuenak, eskerrik asko galderak egin dituzuen guztioi, bueno, galdera horiek zer pentsatua ematen dute eta jardunaldi berri bat antolatzeko modukoak dira.
gogoratzen dizuegu bihar hemen egongo garela. Bueno, gu konektatuta egongo gara ikusten, baina berriz ere bihar goizeko 10etan hemen egongo gara. Bueno, jende pilo bat dago hor, bueno, seinaleak egiten digu esateko dena ondo dagoela, beraz eskerrik asko Silvia, Fatima, Taiz ere bai, eta eskerrik asko ikusi gaituzuen guztioi, eta diferituan ikusiko gaituzuenak hori oso modan dagoen zerbait da. Eskerrik asko deno eta badakizue feminismoa edo barbaria. Eskerrik asko.